Lagunok, adizkideok, ongi etorri hemen gea, atazio zupen ubidean emanaldi berri bat, Death Stranding. Beste zaio bat, lagunok, eta jokun amaiera heltzekotan gea. Reflejo hori, hortxe dago, leiotik hortik sartza gargi ez egiten aizu banik. Eta, bueno, jokua azkenetan dago, nire ustez. Ez dakit seguro, baina itxura hartze diot bukatzea daola. Izan, offline jokatzen nahitu nahiz asko. Hemendik barkamenak, offline esan nahi dut YouTubeetik jarraitza baituzuen hoi. Eta bueno, dan hoi, baina ez da eskaizte da binor, ulertu aldezue, enteitza aldezue. Hortu, betberezik begi luzei zebe izan da offline jarraitzaile bakarrenetako esango nuke. Barkamenak, ze offline jokatzen nahitu nahiz, izan kriston gustu hartu jo jokui, eta aurreko astetako ajetreokin eta zea eta bestea, offline jokatzen nahitu nahiz lasai, gozo, hemen etzan da, eta oso politia izan da jokuk eukidun bilakaera, pena ezin izan dezuela ikusi, baina poza hain ondo pasaetelako lagunok, eta baituz ze elurte daun hemen. Eta nobedadek ondia, personaje berrik ezautu iteu, historik aurre egin du, geota gehiago gabiltz ibilgailutan, oinez baino, leku oso menditsutanen gabiltza, eta beti elurra dago, armak ebai, eta tirokatare haitu geha, joko baizu garrizkoa, berezik historia eta personajek. Eta, pena bat egitezuela ikusi, kanalen, baina, dana ezin da, dana ezin da, eta bukatu inain non gainaz, ostiralontan Elden Ring dator, eta, komunidadea erabat arrotuta dabil horrekin. Eta, joko nahi amaiera, eman barko jau, ez dakit gaurko saio honetan amaiera itxiko gehan, ez dut uste, ainazkarra izango ganik, baina, egun hauetan akaso streaming gehiago goia, eta azte honetan joko hau bukatzeko asmotan. Zenbat txapa sartzen nahi dian hor, la karga que te dejaste, ez dakitze, ikustezue nun nabilen, nahiz batzen misioa nola zeon, misio goizkorra. Ostra, aurtsoa, ez, zerbaiten bateria gaiztu da, akaso armadura edo beste gauzari da. Eta, ze enkargu dauko eskuartena, batez, oain kontua da iristea leku batea, bertan enkargu bat hartzeko, honeagoaz. Hartmanen laboratorioa, eta Hartman presentako izuet, kriston personaje kuriosoa. Eta goazen atu molla hartuta. Zekin nien dago bai Sam eta bai bere autoa. Elurrak eurik bezala denbora azkartzeu, zerbait jotzen honen da horren zartu itau. Erdi bilduta dugu kamioia, ala du adil, baina... Noruntza da, lagunok... Aurrea eta eskubita. Dana hola mendik aurrea, mendi eta kontu eta erreza moitzea. Nik itetena kamioiakin aldeten lekura irizi eta gero bagoinez segi, kamioia abandonatu. Hola hiltzen nahi. Zait bat inporta nire ibileraz aparte mundun ze pasatzen. Mundu hau konpontzaik ez dago, beraz. Axola gabea naiz, lagunok. Pixka buliak ari naiz igual, jetxengo nire volumena belarritakoa, ze... flipatzen azten nahiz. Musika jator horiz, Luizia. Luisiana neongo gea, non bait. Kar. Sam, hemos detectado un pico en los niveles quirales cerca de tu posición. Oso. Podría ser un cadáver. Un cadáver que va a necrosar. Necrosado está ya. Si estoy en lo cierto, ocúpate deprisa de él. Ahora mismo. La misio secundario horiek... Meh. Luis Izarrak, Ez dut ikusten, baina entzunita ditut. Hor. Elur bolak goitik bera datoz lagunok.
zuzeneko ikusentzulerik ez, momentuz. Eta arazo bat, baina, bueno, posan bateigu ikustek. Gartzeanen. Tío. Ze parajek, Ze edarra, jokua. Musika sartu zaigu ze atsegina beti. Ze gozamen entzutea, pena bandit moztek, baina biratu merren doni joan, bestela. Jai daukagu. Hemen ze... hortxe dago, ja? Iritsin gehiata. Azkarregi, ez? Kontuz. Ez den nahi eskilera hori puskau. Ea beste bideoa da. Eskilera puskau den. Ze pena. Baldar nahi. Okerkaetzak abitzen, dio ilargik. Kaixo! Ongi etorri! Zemuz gaz, sexy! Kaixo, sexy! Ongi etorri! Earki nabil. Oso ondo. Kontuz, ez! Haze ongi etorrien dizuten, ilargi. Izan ez, sexy jarri jazu, nervioso jarri naiz, da bitu ze pasaudan. Oso ondo honen bilen, baina... Eroi naiz. Eta hil. Eroi bakarrik ez. Hil gainea. Hil. Baina, bueno, oso ondo gabiltze. Jokua bere amaierra izan nahi da. Harmanen laboratorioa. Harman zarran laboratorioa. Eta gaina ondo dago. Tita iritsiko gara. Pikuta juntzea Sam gaixua. Bai. Baitu bain botaka eta... Hiltzea eta berpiztea nekosoa da. Ez Hartman entzat. Ilargi, zuk ondo jakingo zen bezala. Bere amaierara zuk dakizula... Ostia... Bai. Hauek nire espektatiba dira, espektatibak ite ditut, eta gero disgusto gartzeitut. Baina nik uste amaiera batzela. Ostia, a ber... Non dugu laboratorio zarroi? No etorri naiz. Nuntzare Hartman? Atzen? Zer nijoa, korreko nora bidetik, zer raio nabil? Bizka galdu inaiz, musika jarri gu, Eta... musika sartzeanen ez den da izaten ez da mapa behiture. Ikarri guztat, zait? Momentu lasai eta politiak izatea. Horri luzatu inain nun, baina bitarten ez dut behiratu noa joan behar nun, furgonetatik nahi gabe atea inaiz zera baten ondon, amildei baten ondon, eta baina, bueno, zeitu niritxeko beha. Zai goiti june do ez. Eske hortik jaiztenen un hasi behar. Hainitzen pentsatzen momentu ez zait ondo noan, baina mapa ikitzea zu musika isildu itea. Gero berriz astea, baina
pena batezian. Bueno, Ilargi, zemu zabil. Gaur ze, gitarra ikasten nahi altzea. Gustatuko zaizu Hartman, pertsonai bitxia benetan. Ja ezautuet, honitzen berekin, oain bigarren aldiz noa. Kriston tipoa. Kriston tipo kuriosoa, bai. Bueno, noa goaz. Nundi gatoz da noa goaz, launok. Hemendik etorri behar igual. Ea hor eskilara batekin igotzen izen hortik. Bai. Kristona, bai. Pena ez genula zuzeneko baten ezautu. Baina, eske offline jokatzen nahitu naiz eta guztua gaina. Ilargi, guztua. Oso guztuare. Gaur jai dut! Karo, oihartzunen azpestak diata. Gaur tope, haituko ze orduan euneko unen jarraituko nauzu, ezta? Bueno, Ilargi. Kontutxo asko auzkeu itzeiteko. Elden Ring dator. Eta arazo gaur ikuste ditut. Ze ikusten duten ere behik, eskailera gainen daramazu, bai, oain ja preparauta teatzen naiz, dana pentsau bitetetela. Ikaragarrizko evoluzio izan dut joko hontan. Flipantea ezta, baten tiak, eskaileratea jarri, bai, ja oituta nago olako gauzata. Eta asko guztia ez dait, soka eramatea eta deseskalatzea. Tipo... Bakizu, rapelatzen jaiztea, baitu hemen jarrita aukedia. Ostia, baitu batek eskilara nun jarri hon. Jendea oso flipauta dago. Hori da, jendek, munduko erabiltzaileek jartzeituen eskilarak dira, eta batek flipau indut hor jarri bat. Eske jendea erra da, batzutan. Eta nahi guztatzen zaita bitea, asko gainea, asko. Barreak, txatean, Ilargiren eskutik. Arazo txok aurre ikusten nahi naiz zeakin, Elden Ringekin. Izane, ez dut behirau dena izan entera hau, baina nik bakizue jokatu behar dut nire pixoki de horazio mutuan Play bostetik. Beak erosi hor du jokoa eta Play Plusatan auke. Arazoak hasi aurretik, bai. Ni gauetan, esnatzen naiz, da burui bueltak azten naiz, ostia, nola ingo biteko streamingak, Elden Ring dator, komunidadea zai daukeu. Baina arazok aurre ikusten nahi naiz. Ez, kontua da, nik horazio mutuan Play bosten jokatu behar dut, eta ez dakitena nik kamera hau, dala PlayStation laueko kamera, bostai entxufo daikean. Haitu naiz behitzen konexiok eta hola, ez ez daukela, berdina. Ez dakit adapta horregat beharko eten, hori dana behiratu berra da. Eta kamerakin izin balin txarto, ez bate gustatzen ja kameran azaltzen naiz, da hori aurrera pauso bat izan da, eta ez da nahi atzea pauso batein. Baina bueno, zango nuke ez hasta la kompatibilea, Ea rain deu, la ostra, ea rain deu. Buitxu, Hartmanen laboratorioa. Ikeragarria da. Ordoa Sam. Gracias, Sam. Al reclamar el pasado hemos descubierto varias pistas vitales. Tranquilo, acabo de volver. Hay tiempo. Cuando te reuniste con Mama, sufriste una fuerte reacción a anticuerpos antígenos, ¿verdad? Había un EV en la habitación. Lo había, pero quizá la causa fue otra. He descubierto grandes cantidades de materia quiral en Mama también. Y no la cantidad normal que suele acumularse en la piel o en los trajes. Se halla en todas sus células, que además se encuentran inertes. El EV que encontraste allí era especial. Era su hija, pero también su propia alma. Parece que Suka y Suha no se separaron. Debieron ser conectados por el cordón umbilical. Es la única explicación. ¿Por eso no me salió un moratón cuando me tocó? Sí, y hay más. 10 segundos para el paro cardíaco. 7,
He cambiado las horas de registro. La sede no tendrá constancia de lo que digamos. Mira, un mensaje de Deadman. Venía con el cordón umbilical. Sam, lo siento. Merecía saber lo que transportabas. Pero no podía dejar que Dai Harman se enterase de esto. Así que no tuve más remedio que ocultarlo. Esto tiene que quedar entre nosotros. Aún no sabemos si podemos fiarnos del director. El cordón umbilical procede de Bridget Strand. Lo extraje en secreto. El cordón no estaba unido a un feto. Estaba fuera de su cuerpo. Me pidió que me ocupara de él. Dicen que fue la clave para desatar el Death Stranding. Pero insistió en que no se lo dijera al director. El cordón no muestra signo alguno de descomposición ni necrosis. Está como congelado en el tiempo. Pensé que Hartman podría sacar algo en claro. Así que lo escondí con tu carga en Mountain Knot City. Confirmo las observaciones de Deadman. Al cadáver de Mama le pasa lo mismo. ¿Qué quieres decir? Digo que comparten una propiedad muy especial. En las células de ambos hay grandes cantidades de quiralio. En otras palabras, el cordón de la presidenta estaba conectado de alguna manera a la playa. Y eso permitió que escapara al transcurso del tiempo. He podido sentar las bases de una teoría. No todo encaja, pero merece la pena comentarla. La vida en la Tierra ha sufrido numerosas extinciones de todo tipo, incluidas las 5 grandes. Y si examinas los estratos de la Tierra, en cierto modo su historia, encuentras depósitos de quiralio de cada una de ellas. Y si la manifestación de las playas y otros fenómenos asociados se corresponde con eventos de extinción. ¿Quieres decir? Sí. Nuestro Death Stranding podría ser el último de unos cuantos. Los registros y datos que ayudaste a recuperar sugieren que estamos en medio de la 6ª extinción. ¿Una 6ª extinción? Venga ya. ¿Sabes lo que es? ¿Un mamut congelado desde hace 10.000 años? Correcto. ¿Y esto? El hombre de hielo de hace 5.300 años. Tenían los mismos cordones umbilicales. Mentira. Piénsalo. ¿Y si el mamut y el hombre de hielo no estaban congelados? ¿Dices que el tiempo se paró para ellos, igual que para Mama? Por desgracia, todo esto se perdió en el Death Stranding. Así que no hay forma de examinarlos de verdad. Pero algunos fragmentos de datos sobrevivieron. Gracias a la red quiral, quizá podamos reconstruir algo más concreto con la tecnología Evo Devo. Muy bien. ¿Y esto? Un dinosaurio de hace 65 millones y medio de años. Cordón umbilical, sin descomposición. Solo los mamíferos tienen esos cordones. No. Solo los mamíferos los usan para el alumbramiento. Esto es otra cosa. Podríamos llamarlo hilo del otro lado. Mi teoría es que los cordones de los mamíferos son una especie de mímesis de los hilos que luego evolucionaron con el tiempo. No debemos suponer que todo lo relacionado con un Death Stranding es perjudicial para la vida. Trilobites, amonites, dinosaurios, el mamut, el hombre de hielo, todos preservados y congelados en el tiempo. Todos, sin excepción, hallados con hilos. Lo que podría indicar que todos han tenido contacto con la playa. Y esto, en el contexto de la teoría de la entidad de extinción, o EE, me lleva a deducir que los organismos con hilos son, en realidad, entidades de extinción. Verás, Sam, las EE están conectadas a la playa por sus
hilos. Y de alguna manera, a través de esa conexión, provocan de este modo un Death Stranding. ¿Dices que Bridget era una entidad de extinción? Es demasiado pronto para poder asegurarlo. Y como quemaste su cuerpo, nunca lo sabremos. Higgs dijo que Amelie es una EE, que no tiene Dooms como los demás. Sam, piensa. Si entonces la presidenta Strand era una EE, ¿no es posible que su hija también lo sea? Como mínimo, Higgs es posible que lo crea ahora que la presidenta no está disponible. Así que la secuestró para causar una extinción con sus poderes de EE o lo que sea. Puede. O quizá no. Dudo que una sola EE sea tan poderosa como para causar un Death Stranding, suponiendo que Amelie sea una EE. Higgs cree que tiene lo que hay que tener. Desde luego. Y nosotros tenemos que recuperarla lo antes posible. Falta 1 minuto. Por favor, sujétese a algo firme. Esta es de verdad. Sam, ve al oeste. ¿Qué quieres que haga con Die Hartman? Procede con suma cautela. Que se entere de nuestras sospechas no traería nada bueno. Sea lo que está pasando, seguimos necesitando la red quiral. Vale. Activando medidas de seguridad. 5, 4, 3, 2, 1. Blood. Me he jugado este mundura. Bueno. John Liz, horpegira, John izen eskasa, oso eskasa. Horretik jartzen duzu Liz ondoren, eta konpontzezu. Eta itzelak. Ba... John Liz zinematika jarraitzen da bilela, iten dago zuez erantzutetik. Ez dut ondo ulertu, egia zen. Azken mezu hori jargi. John Lee zinematika jarraitzen da bilela iten dago zuez erantzutetik. Nik ez dutela gorantzun edo nik ez erantzutetik. Bueno, dena den, John Leezek hori pentsatzen zundula zea baten, irratsaio baten, hola. Karo izen eskasa dela John, ez zer esaten izen horrek John Leez. Zurratitza John Leez. John horri zerbait aportatzeko. BGB, bai. Eta, bueno, horiola. Llegó el momento. Horiola. Cuando estés listo, ve a la orilla del cinturón de brea. Kriston y movida ponte a dauzko hemen, trabajar en el Orain kontako relay izuet. quiral. Cuando esté listo, usa el cupido para conectarlo. Los materiales necesarios están preparados. El cinturón de brea zeharkatu behar dugu. Así que ten cuidado. Hau ikeragarria Que la izango da. carga será pesada. Parece que este podría ser uno de los encargos más duros hasta ahora. Uah! Hartman Erronka. sabe más que yo sobre ese sitio, así que tomará el relevo. Ya Hartman! es hora de que suene el despertador. 3 minutu. Pasatze ditu hilda. Administrando descarga. Eske Hartmanen historia ikeragarrizkoa, 20 minutu bizik, 3 minutu hilda. 20 bizik, 3 hilda. Hola bizia. Claro. Sobre esa parada, el lugar elegido Uf, era un ánimo. emplazamiento potencial para A ver. la parada que devoró el cinturón de brea. Irónicamente suspendimos la construcción porque pensábamos que era inestable y demasiado arriesgado. Pero esta vez no queda otra. Esperemos que aquel cambio de parecer no fuera acertado. Por suerte, los cimientos que construimos siguen intactos. Solo tienes que llevar los materiales necesarios al emplazamiento y acabar el trabajo. Me temo que es la única forma de ampliar la red hacia el oeste y rescatar a Amelie. Contamos contigo, Sam. Oain ulertu ez zure mezua hilarri. Kostata, Kostata. John Lee zeia izen jankar, bez nahi. Vale. Rele kiral. Ze izen politia rele. Ez da zer den rele, baina... Erra bitzait, izena. Rele. Lanzagranadas. Hori beharko dugu. Misio hontan hilargi. Ez aizu favorez ze beharkoten da zer ez. Lanzagranadas hau ustot ez dela beharrezkoa. Eskilaran bateo beste bai. Edo, igual ez,
Boa, transporte flotante hori ez dakit zer dan. Eramatet eta ez dakit erabiltzen gero. Mentxatzat airetan juteko gauza badala, baina ez dut lortu, eta ez dut inoiz martxan jartzea lortu. Eta bueno, armak, botak, ez da izertu, eta ez dakit zer daukean baita. Bueno, har dezagun eskeleto bat bazpare. Exoeskeleto bat, epa. Ustezu goatzeko kapaz nazela. Ba, uste nun baiet. Uste nun baiet, ni oso baikorra naiz. Anklajetxo bat bazpare. Venga. Bengo zonekin goaz, Aber zer dauketen ja, nire bizkarren eramateko. Unidad de recuperación de relé. Buf! Zenbat traste. Katxar hortan karga eraman dezakezu zuri lotuta, eta aiden jouten da kolpeik hartu gabe. Ostia. Ba, erakutxa horkezu martxan jartzen. Jo, ba, igual olako bat behar dut, ordun. Ze hola juteik ez dauket. Oh, bueno, igual bai, baina. Exoeskeletoa, ingo duna. Ekipar. Vale, granada ematika bat. Bai o ez. Bazpare bai, venga. Anclaje eskalada bat, anclaje eskalada bi. Exoeskeleto hau fuera. Ontsa aldatu etena. Maskara de oxigeno. Nah. Bazpare bai, venga. Beste granada bat. Bi granada uzkeu. Hiru anclaje gehitxo da igual. Kendu hau. No, nivel batekoa kendukoet. Ja enteatu iten naiz, menze egin behar dan. Nahiko espailauta nahi lazken aldin. Hau fuera. Equipado, guantes, botas. Vale, hola bai. Eta hartukoet beste katxarrito hori gauzak eramatekoa. Ilargik esateuna. Zemuz juntzuen zapatua. Buah, John Liz. Buf. John Liz, buf. Ilargiria kontau diot. Trap kontzertu batea jonitzen, bergako kartzela zarrea. Sam, jun kiropraktikoakin ordu hartzen. Dio Ilargik. Bai. Bai, hartu beharko, Hartu beharko. Ba, John Liz, zapatua gorra. Zapatua gorra, John Liz. Eta ze, atrapatuta, ba, alaxe. Atrapatuta ez, lekuzkanpo, arraro, kontzertu etzean gustau, izugarri disfruta duzun kontzertua, errepikatzeko mugua, dio Ilargik, aharra jotzen nahi, argi eta garbi. Gorka milatzen da iruditzen beretzik, oierri, haupa John Liz, Ilargi jajaja, John Lizek, asko. Kaixo, Gorka, kaixo, bai, asko hori esplikatzeko garaien. Gehitxo. Bai. Zaila izan zen, momentu zailak pasau nituen. Zarkote sentitu nintzen. Lehenengo aldiz nire bizitzan. Eta bueno, ba... Hola xe kontuko lagunok. Hola xe, trapa ez da uneretzako pentsauta igual. Zer pasatzen ba? Ba, trap kontzertu batea jonitzala Gorka. Bergako kartzela zarrea, eta pixka lekuzkanpo ezela honitzen, pixka zarkote. Eta zio. Bai, Gorka... Ni nauzu... Eta, bueno, holako que pasau berrizatea, ba... Ez du, gaizki pasatzea... Infravalorauta batzutan. Gaizki pasatzea ondo tortzea noizen behin. Ba, ikusteko, ze guztaz zaizun ze ez, eta, bueno, horre jakin, eoten jakin behar da. Gaizki pasatzen eta eoten leku horten jakin behar da, eta aldeiten bai, aldeiteko momentu aliatzenen, eta hoxe inon, baina, bueno... Egia dek, Gorka, alaxe dek. Bueno, oain, mesedez Ilargi laguntza. Hemen dauket transporte zoro hau. Orduan, hau ze. Bai, nik emate jotorri, baina... Nola jartzea martxan? Horrek orgoian zehitzeu. Ez dut hartu nik bea eramateko, izak eta beak nire trastek eramateko. Orduan, nola da kontua? Hoixe, sufritzen disfruta hau. Gorkak dio, etorri Hernania. Masoka! Masoka esate John Lizek.
Parran daitean Hernania juteko zateit gorkak. Bueno, ba, ojo. Zizut ez zatzik esango. Erabili, ez? Ilargi, bai, baina nola erabiltzea? Nik emate jot eta gero ze. Un carro de carga... Ah, elebi igual. Ez. Kustaldezu hor dago. Se prepara automáticamente al situarlo sobre el terreno. Los transportes usan Kiralio. ¿Qué terreno? También puedes montar en ellos. ¿Qué terreno? Nola da gauza hau. Ez den teitzen, nola erabiltzea. Jada, harri dezu kamera. Bai, kamera jarri dut gorka. Zer utze dizu, gola beto, ezta? Interesantego bezala da, zuzenekoa. Ni hemen nahola ikusita. Ze ona, bai. Bai. Hemen dauzket karteltxok, ez kezti hando ikusten, porque erreki gandi jotzeu, baina, bueno, Bixamana festeko kartel mitiko batzu dira. Jo, eske haze reflejo haukean, baina eske horrekin ezin dut zerrein. Eta ziber sala dana buelta ematen, ezin da gaina. Lurrian askatuta. Bastakit, ilargi, ez dakit nola erabiltzen. Traste zarrau. Eta noan joan jakitea ere, ez lehoket bate gaizki. Honea goaz. Cinturón de brea. Kristo nahi behar dugu, misio oso politxe izango gala, aurri ikusten nahi naiz ikusentzuleok. Bastante urrutira joan behar dugu. Egiteak egaizketorreko ibilgailu bat ere, baina ez daukegu bain momentu. Parin ba azaltzen hor non bain. Norbaitek utzitakoa. Lurrian askatuta, baina ezin dut askat... Hori zan! Joe! Zer gela nahi zen? Eskarrik asko jargi, zure laguntzakin lortuet. Ba, ze ondo hor sartuko dudana. Ze bikainki jongo gehan noen. Txalo! Aupa! Lehen momentu baten John League jarri du komando itako bat, mekabendio zan, ustez beha azaltzeala baina hori esaten berez, mekabendio! Akaro, hemen ez daude horiek John League, baina jartza elementu zuen komando nik ingo ditut nire hau txaken, bale? Piskatu humaniza bengo bat, sistema. Bueno, eske hori jarreta ja nahiko, baina harinari ingoaz. Boh! Erraz! Aixe! Esklabizatu ingo zala gure esanetan? Bai, ni zuen esklaboa naiz. Ni betidanik izan naiz nire ikusentzulegoan esklabu utxa. Ongi adi, laizkiria! Xabi erreuzkitze. Hobeto hori indaiket, Ongi adi, laizkiria! Xabi erreuzkitzen esaldi asko daude. Pankarta baten jartzeko moukok. Lotxa eginda, gizara joa, adibidez. Boh, oso guztua noa, Trastetxo honekin. Eta bueno, gaur saio galanta izango dugu. Zakate gelan, behatzitan. Denboraldi berri hasi da, ni bendiken naiz inkorporatu, baina enteatu naiz kriston gauza daudela, kriston nobedadek. Eta gaur parte hartzeko prest izango naiz. Akaso entrenatuta dana ingo naiz, bueno, entrenatu baino ikastaro batin, teklauakin idaztekoa, ze, bueno, bi behatzekin idaztet eta pixka paketean, Promo. Eta... espero dut, beste ikusentzulek ez hartuko zatela. Espero dut ilargik bere ohiko maila erakutseko mobiletik idazten. Eta bueno, eski hor oso jende bizkorra biltzea. Hori da nahi Jon Lizen zuzenekotatik gutxien guztia ez aitena. Ba, jendeek teklauakin oso azkarri dazteula.
Eta orduan, ba... Ez da nik mantxoa da izela, behaiek azkarrik diala, zengo nukenik. Hori da arazoa. Garrantzitsuena zozketan sartzia da. Bai, hoxe. Saiatuko naiz. Gogotik saiatuko naiz. Portatila piztuta izaten saiauko na. Eta bueno, ikusentzuleo, ba, streamingen hasieran esan duten bezala Death Stranding behingoz bukaera joa, offline jokatzen nahitu niz asko eta oso gustoa, egia esan. Eta joku honen bukaera iristen nahi gea, nire ustez. Izan datorren azten ja Elden Ringekin nahituko gea, joku berria, izugarrezko espektazioa dago, kriston hypea dago, saiatuko gea baita kooperatibon jokatzen, ilargikin, ibilakin, gaur zitalkok esan du beak nahi dula, baina bea PC gamerra da, orduan zaila izango du, elkarrekin egitea, zaila baino ezinezkoa. Planes adelantados, mierda jodida. Hostia, esaldi fuertea botaiazu, esaldi fuertea. Ba... Tristan esaldi haitu eta seguru honetan Pascal, adizkideak esan ditena. Eta aztu intzait, urrengoa pasago izan. Pascualin dituten esaldik onena da. Ara, nahi baino horrotzen on motoa. Horra. Ez dauka errimai, baina indarra bai. Planes adelantados, mierda jodida. Hori zue jugar ganateatako esaldin bada, fijo, joan lez. Por cierto, zemuz zapatun. Ondo juntzan, zuen poteo koskorra antzulan. Mezua jasoet eta ontsa irakurtzen nabal lortxagabeki. Ja, nire txosteko taldekidek dira. Nah. Notifitxarrak, biharko ensaioa zelantzen dago. A ber, nik ez dut urjaiak izan nahi. Dino, pixkat falta zaizu jokoa bukatzeko. Bai, Bai, jarri. Bueno, a ver, hori notizi onare bada, oso guztuan nabil joku honekin, orduan hondik asko falta izatea ez da notizi txarra. Baina, bueno, presio hor dago, komunidadek presioa jartze digu. Ah! Kontuz, Sam. Komunidadek izugarrezko presioa jartze digu. Eta... orduan, ba... nahi nun bukau, ealderreinekin azteko, eta bar. Baina berdin da, offline bukatuko, ez da presaik. Presa zertik zartze hondik nire burui. Komunidadek ez palin bauke presaik. Batzutan burun zartezkit tontakeri batzuk, eta gero ailargik argitzeitenen kontuatzen nahi tontakeri batzala. Hori dauka jende jakintxukin izaitak. ECB, bitrago eta etxea, joan lehizek larun baten. Zaharrak zeate ez da, Jon Liz. 30ko krisia, adian. Hori ze. Pentsau dut, ide eukinun aurrekon itea irratsaio bat. Osa, ez saio bakarra, Baizik eta saio asko, tematika berdinakin beti. Eta izango litzake 30ko krisiai buruzko irratsaio bat. Eta jendei, bereziki momentu hortan daun jendei, baina baita ere ja pasauta dukena edo, elkarrezketak horri buruz. Zer itzaizu idea hori? Oe, hemen ze, dana arkontezarrak aldaude, o... Pake pixka nahi dugu, Dio. Ke ba, domekan goiz jaiki bier. Ah, mendia juteko, akaso? Liz, mendizale. Badeu, arkontea eta zikina, baina. La hostia. Latzeko paken. Paken mi Juan Mendin, zuek etorri arte.
A8M, mendira zerketan kruzia itxea. Bai, gaina esan zenean, Jon Luis, barkatu, esan zenean dazten zait. Hostia. Beraz, zurekin kontau daik eta Jon Luis, irratsaio hortan parte hartzeko, elkarrezketa bat ingo izut, 30 kresiai buruz. Ba, ide hori etorriztaian azte burun, eta azut eukien momentu honetan arte, eta irutzeit, momentu honetan irutzeit oso idea hona dela. Oso irratsaio interesatentea litzakela. Ados zaudete? Dirudienez bai. Ba, bai, eske gai interesgarria da, bai, bueno, nahi interesatzeit, ba, bete-beten hor neolako, baina, bueno, entonces, kondentzako da interesatzen, zaizkela. Jo, Zeus! Latoso guiaba, Aldeiteko, paken usteko, pake neola zuek etorri arte. Aurtsoa nazkatzen nahi da, eta nire bai. Aurtsoagoen lu izen hau. Gizon kariño hartu dio zamek eta izena jarri dio eta gauza politia hartatzen nahi dian. A ver, bake pixka nahi da. A ver. Venga. Vale, mierda, hauek bizkarren hartu ditu. Itxura txarra hartzen nahi da, karga atzin utzizu. Bai, ilargi, baina ja konpontzen nahi naiz. Konpontzen nahi naiz. Egin dezagun betiko jokalditxoa. Hor sartuko ditu trastek noski. Horren ze, 30 kresialdian iratsaioa mola, ez? Igual ez, hainbestez, ez da zer esaten, baina, bueno, Jon Luisek parte hartzeko gogoa erakutsi du, beraz, gustuan horrekin. Eta, bueno, misio zarrau, ea konpontze duen, nola hola. Egin berretoin, lasai jun, noakadan asmau, aurrera. Eta... Ze! Ostia, kagauin detela! Kagauin detela, lagunok! Kaben sas! Ilargik esateu, nik entzongo itxut zuen krisiak. Ze zuk ez daukezu, ez? Zuk ez daukezu, klaro, zu ja pasata, eta ja lasaizare, ez? Bizitzan momentu igonenak gozatuz. Nik uste Twitchen eitxeko moduko ala, dio Jon Luisek. Sprairik ez dara mazu, ez ilargi ez dut hartzen. Zer dutzen, igual gaizkitet, ez? Aritu bezala gonbio ginke. Bai. Zertan hain naiz lagunok? Zertan hain naiz nostra... Ez que dana batea ezin dut. Txata, zeata. Harri merituna hor sartu kontakeri hauek. Joder... A ver, Me caben... Ah, ahorita, ez zuzait azkenen. Joder, hori zan. Bueno, bagoaz, lasai, bagoaz. Lasai, dana konpondu eta bagoaz aurrean. Oain, arkontema balmego biden, arnasik ez hartu, eta listo, Hau ja... pasata dago. Ba, Twitchen iteko moko eritzaizu, Jon Luis? Ez que nik Twitchen... Politia litzake, ba, Twitchen ite saio batzuk gola, Bideo jokui gabe izketan da kamarakin daula. Baina, joder, ez que ordenadorea... Enaiz bate ordenadore zalea. Barkatu, Jon Luis, hori informatikoa zela, baina... Neiz ondo moldatzen, da beti aratzeko mateizkit... Playen iteguko banuke, la hostia, errealitzake, baina ez que Playa jokatzek. Playen beti joku batek egon behar du hor. Orduan...
ez da irratsaio bezala ingotela, punto, irudi gabe. Eta bertan eraman da gonbidatu, eske gonbidatu bat bere etxean da, beste bere etxe, hori da de konfinamiento, hori nahi bain ja... Hori berba ingo joa hau, Jon Luis beti laguntzeko prest, ezke ze tipoa. Beti prest, ondo Jon Luis. Berba ingo joa, bai. Bitu, hau lehenengo aldiz kamaran erakustatu uztet. Hola inbertzaio, zehatzeko, aurtsoa lasaitzeko. Hostia, kostatzen izaio, igual fuerte mamarko jot. Yeeeey! Lu! Lasaitu, ai! Venga, bazen. Joder, padrazo. Padrazo total, Bai, padrazo total hain dena. Bagoazela launok. Jack! Bello! Ze ondo pasau deun. Paleontologo email bat bialdu dugu. Danata sentatzen nahi zoin. Ez kero ez dut irakurtzen, baina bialdu itela email bat ja bakit. Musika zertzeko momentu proposa. Kojima. Fideo zarra. Joder, zeman mejora uzun, ilargik dio. Zain egon, aber esatu zian. Nun gehatu dira umea hartzen ere etzenek izun garaieiek. Bai, ezke padrazo bat indona bain. Bai, ez egida joko iturukitu hartu diot, Orduk pasauta gero, dana esan berbalin ba. Hasieran kiston paketean izan, bakigu. Baina, tonto, espailatzen hasi naiz, da azkenen moldatzen naiz. Ba, ez da oso zailar ez da, baina, bueno, gauzatxo asko dauzke, pixkatu ditu arte eta enteatu arte, ze botoi asko dira, eta, bueno, aukera asko gare, eta gaur egungo jodu komplikatu dira lagunok. Super Mario zaharra erreza, bazan Game Boy zaharren. Errezago baino simplegoa. Baina, ostia, hona dauken sakontasuna topatu din behar, Zineman, zailo da hon, ke arrizkoa ala honok. Ke arrizkoa. Eta guain, a ber zer datorren cinturón de brea y la hostia, Hau, ojo, esperantza hundi dauken misio honekin. Esan digu, oin harteko zailena, tipok esan digu ya, piston erronka gala ez dela erakutsi gu. Bueno. Ea bat zerra datorkigun, ni piston gogokin hau ikusteko ze pasatzen. Cinturón de brea ipatu zuenetik, ja emozioan hori izan da jakinen nahi nun hori zertan. Eta guen berta goaz, gure karga dana soka batetik zintzilik damakiula, hori gaurko nobedadea izan da. Oain arte banekin olako zoze bat zala, baina nekin martzen jartzen eta jargin laguntzakin lortu dugu. Guazen bat brea gerriko zarrorta, galipota gerriko zarrorta guazen. Galipota! Jack? Jack? Ba, ze ondo goazen, ze paisaje harra, gaur guztu nago lagunak. Gaur aztelen politia da gaur. Aurrekotan, bizkat erneatuta, aurreko azten zuzenek ez nunen, lan asko neuken, konservatorioko azterketak, eta lanpetutan enbilen da estresauta, batez ere, hori estututa estresauta, eskatarreta bezala. Nire burua ez du hartzet batzutan, normalen nahiko lasai, nire batzutan eskat flipau bitak. Eta gaur berriz, azte lasaia da gaur hasi dana, niretzako. Orduan, beste aldarte batekin hasi nahi. Eta zuzoneko ere beste aldarte batekin iten nahi. Epa!
Yeeey! ¡Epa! Levitando! Nola da levitatu euskaraz? Levitatu? Ba, asko gustatzen levitatzea. Boa, lehengon, a ver, zaitan zian lagun batek, zer baten aizen, oso graziosoa zen. Bai, lagun bat aizen talden izenak esaten, eta YouTube esaten hasi zan, baina etzan bukaeraino iritsi da, you dos, esan zuen, baina hola, pixkat dos behar inglesez ez zela esaten. You dos, you dos. You dos! Kaixo, ate! Aspaldiko, Atenea! Zemuz ga! Zemuz ga! 24-03, Leicester! Leicester zure urte betetzea, Ate? Oh, hello! Ba, aspaldiko, zemuz bizigea. Leicester da, Martxoan 24. Ni burun dauketoi, Bai, gutxi falta. Eta lehengon jakinun... Nik pentsatzen nuen Atenea zure izen artistikoa zala, eta lehenko jakin nuen artistikoa ez ezik legalare badala. Haze poza mantzian hori jakite. Nekatuta, eta zu, ni gaur guztoa, politxe hasi dut gaur. Lasai nabil. Aurreko azten hain nekatuta neon, ze denun zuzenekoa ine, baina gaur bai, gaur guztoa nabil. Ipa... Baitu, olako tontak eriteko gogoa dauket. Yehehei! Iepa! Bada bai, ajaja! Atenea, nere amaren errua! Errua edo meritua. Gustaz zaizura izena. Hostia, hondik falta dala, Uste non ja bertan neola, baina... Kamio itxo hartu behar dut. Zeritzaiz, Animo, ate 24-03, dio Ilargik. Animo, bai, nekauta zarela. Estelen eguerdia dela eta nekauta zarela. Eskantxa berra do. A ver, joe. Ez da oso praktikoa katxar hori ez, Ilargi. Jarri eta kendu eta zea eta... Dios. Oin dana nik horran izan behar dut. Hor sartuko dugu, venga. Ozen ba! Ilargi, bai! Eske, egun bat festa eukidut eta kakain da nago. Bale, claro. Kasu enten, ezkerrak lanea jutezean deskantzatzeko, ez? Hori da pixkat zure kasua. Honeke deskantxo berra, Jeseus. Bueno, disfruta. Hori bai, horizon irtetzekotan horizon irekitzekotan nago. Ostia, horizon berria daukezu ja? Karo, gaina zure avatarra horra saltzean nagoen nina hon lekun horizoneko da, ez? Ali da, ez? Ali, nola da? Ali. Eta nik ez da jokau, Horizon zarrarez, da berri ere. Bueno, a ver, zertan egia tasio? Kaben dio. Traste zara utzi nahi dut, ja? Zertan egin nagaiten. Eska, inbeste botoi daude hemen. Desengantzar transporte, hori. Garen bizkarren hartu. Eta bagoaz. Onartu. Ondo zindoazen pospozik EV-ek pikuta bota dizuten artean. Ez. Ez dut onartzen hori, Ilargi. Ez dut onartuko hori, ze... Lasai, EV hoia izan diet, bueno, paken utzi, arkontezarrak, eta aurra segiet, lasai asko. Atek dio, bai... Ilargi, bain jokoa bukatu arte jarraituko dizu. Beste katxarrit horrek, bai. Latoso da pixkat,
Gui gustatzen kamioi jotea. Kamioi zalea naiz lagunok. Bertan gea, guazen! Behitu zen gauzkon hemen. Nire terrorista guztokoenak. Nire gerrako kriminal guztokoenak. Ahí ba... Paso nire kamioian muturra. Kriston suspensioa, edo? Bai, kristona. Kristona salto egiten kamioiak. Eska flipa ba hori. Ika Rocket League, da? Zakit noiz joko da zer Rocket League, jokua. Oso zoroa da. A tope! Ate! Ba, asko gustatzen zure izena Atenea. Nei izen berezikola gustatzen ezkid, ohiko keztianak. Hain unin izkautu Atenea izena honin hor, eta posta batik. Ni Josu Isai asenaiz, bere. Hori ez da oso normala. Baina esatari lanetan nire izen esataristikoa, Stasio, Zuruta. Mila eskar! Zerratik? Beste talde bat! Ojo musika! Silent Poets. Poeta isilak. Bueno, ardun zaze diskoa grabau, ez? Hain isilak balin bazeate. Ojo, Guapo hau, hostia, volumen egoten ezin naiz. Telebistako mandotik, ez ba? Belarritan daukek, pasio. Ze música eta ze paisaje edarra. Sam, deberías estar cerca de la vieja obra. Tú deberías callarte Busca cuando hay esta terminales y música. coloca los materiales para procesarlos. Uf. Pasote, música. Buah. Silent Poets. Beitu ze realizazio lan egiten izan, Momentua politia izan da din. Yey! Joder, ate, flipantea zure jorrako historia, Zeus bat topatu zenun. Claro, zure aita. Ez nekin, baina... Claro, Atenean aita Zeus. Martxa mantxotzen, abestia bapaten ez isiltzeko. Ala neoa, eske, ze politia, Ez! Tienes que procesar esos materiales para Cállate. completar el relé final. Bakigula! Gaina bakizkigun gozak esaten tipoa. Ze musika politia. Bainutxo bat? Zea hotxa, Zer deu? Zer deu? Ez! Zer ridikulo indeto baina? La ostra! Kusten lezue, ito inaizela. Bainatzeatik musika politi horrekin. Joder! Azarretu inaiz, Azarretu! Ez azarretu zezenkokin. Zezenkokin azarretu naiz, da ero nire burukin hori iteatik. Joder, eske ze hostia. Galipotatan ito naizela bapaten. Potxo, bai.
Potxo izugarrizkoa, baina, bueno, bintzat lekun bertan berpistezea, baina musika jundaia da ez da voltatuko. Dios! Bueno, gainontzen dana hemen dago, lasai. Lasai, pasio, lasai. Ozen kamionakin inberreko gitea. Uterora iritsi gara! Ostia, uterora? Ostia. Utero ditzi duzu... Ah, vale, gara. Ostia, barka, eske nire misioekin oso zentrauta nago, eta naiz kontura hau hilda berpiztu naizela, uteroa, haurtxoa hor... Bai, bebe hor zegoen. Bai, ate, asuntoa bain bebei, ez zaiola bebe deitzen, oain? Ja, izena buke, izena jarri dio samek, eta bain lu da. Beitu, kalmara lu. Eso es, todo va bien. Todo va bien, lu. Lasai, beitu. Eta bain bihotxo batzuk bialdeko izkugu, kusiko zo. Kriston konexio haukeu. Lu eta biok. Ai, trastek astu zaizkit. Ai, dinosaurio gainetak bezala! Ze goxoak. Dinosaurio gainetak bezala ze? Aurra, ez dut lortu. Venga. Hau bizkarren hartu eta guazen... Venga... Ze goxoak... Ah, de lu! Ostra... Oso txiste txarra, bai. Bueno, politxe. Baina ez da rapau. Bueno, momentu fuerte gatoz. Ilargi... Egokin nengoa. Hemen ze pasatzean berri ikusteko. Eta ni lehenengo aldiz ikusteko. Bai, hau dena entrega dezagun. Eta ia zer hartatzean. Rele! Rele batzuk entrega ditugu ez da idola zer da, baina asko gustatik izena, rele. Oso ondo, puntu asko. Puntu asko. Hartmanek ez dakize, trofeo ganado. Ikusten lezue trofeo ganado ze jartzeun, ikusten lezue, favorez saia zue. Ikusten zue edo borrauta azaltzea. Irrikitan bakitze pasako zaizun. Bueno, bialde dugu Hartmanek ez dakize. Reanimazion, bale, oso eskerrik asko, Hartman. Zainiz jakingo zertan, bialde guzun hori. Ez da ikusten, ere zuzenekotan ez da, ez, joder! Ba, haitu nintzen hor sisteman gauzak moitzen kaptura ora behar zu azaltzeko. Ez dakit zergaitik den. Pentsatzen nuntzala konpartitze politika norbere ajustegatik eta hori aldatzen zaio nintzen da jartzen alik eta irekiena, baina alare ez da ikusten, ba, en fin. Ba, txorraga da, zein importa zaio trofeo tonto horik, baina, bueno, nahi nun ba, biztan utze. Muy bien, Sam. Ahora accede al terminal y conecta el relé. Joder, el relé. Joder con el relé. Se va a liar, Se va a liar con el relé. Ojo, Ojo, ze pasatzen honen relé zarrorekin, Galipotak herrikokin zer gertatuko hain lagunok. Beitu. Mendebaldaren konkista nola joan. Ez que ja iristen nahi gea Mendebaldeko kosta, eta horregatik pentsatzez joko bukatzea daola, baina hilargik esateit, como que no. Estamos conectados. Tipo honek deskonfiantza sortze du mundu guztiri. Zeatik izangotea. Cerca de Amelie. La oportunidad de América. Edge City te espera. El personal que enviemos construirá un refugio. Con el tiempo ampliarán sus operaciones y crearán un nuevo centro.
Con esto continuarán con el legado de los valientes que perdimos por la brea. Todo gracias a ti. Veamos cómo atravesarás el cinturón de brea. No dejes de luchar. Uf. No dejes de luchar. Como hostias. Zeharkatu berdeu. Galipota berriko alagunok. Es la única forma de llegar al oeste. Por si fuera poco, no creo que tu CQP sea capaz de construir nada que te ayude a pasar. Algo se podrá hacer. No podemos rendirnos. Hay demasiado en juego. Ya veremos si se nos ocurre algo. Pero con toda la experiencia que tienes, no me sorprendería que ya tuvieras claro lo que hay que hacer. Pues no lo tengo. Die Hartman. Karetak sortzen deskonfiantza nik uste, ez da oso amistosoa, eske, no dijoa kareta horrekin tipoa, Asuntoa arpegi erreta dukela, horretik jartzeu kareta, diotenez. No dejes de soñar, no dejes de soñar. Pentsatzet kantu bat dala, ate, baina ez dakit, ezin dut doinua esan, ze ezin dut kantau, ez dakit doinua. Ilargirekin ados da ate, eta ilargik barre egiten du, barre. Bueno, nola gurutzatu Galipota berrikoa, Ba, nola izango da, gurutzatuz. Ze hostia. Kamioien hobeto, motorren baino. Motor hartuet kamioira joteko, hain kamioia gerrikoa zeharkatzeko. Lasai asko baina, hartu kamioia, sartu Galipotata, eta aurrea, hemen ze. Ez da, sekretuik, gauzako laia lagunok. Zein gonez beldurtu, Galipota daolako. Lasai, lasai, aurrea. Saltotxo batzuk egin. Eta bagoaz. Gozo, gozo, gozo. Ea, ikusiko dugu ointazio zudupek nola gurutzatzen duen. Ja, ja, ja. Ja parrez, ez? Kamiona hor geudela. Oh. Ze, kubritu iteula? Ze, hosti. Jo, ba, buelta eman ez, no sé. Bai, ze, erraldoia eta. Ja, ja, ja. Andorrako youtuberrak bezala egiten, motorra kotxera joateko. Hola biltzaldia, hola biltzaltzeate Andorrako youtuberrak, ate. Jon Liz, ongi etorri itxaso zabalera. Blot, blot, blot. Itxo. Berriz ere bigarren aldiz gaur. Itxoi naiz. Parrez danak. Iepale, arkakuxo. Zemuz geha Tasio, kaixo, arkakuxo. Tasio, Tasio. Ez da kantua izango. Tasio, Tasio. Bailalo despacio. Kantua, hori esateuna, zautzaldezu. Oin be izango dia, bale egalariak eo. Oin be izango dia, bale egalariak eo. Zeoz izango baine, dios. Atek dio, noski, amoinaren etxera joateko kotxea zapatinetea. Hola giltzaltzea, ate. Arkakusok, ze muzira? Untxaniz? Arkakuso, untxaniz? Men zeharkatu nahien brea gerrikoa eta ezinen. Nahien eta ezinen. Arkakusok dio, arkakuskar, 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 arkakuskar. Tasio, tasio, y se fue. Hostia, hostia, hostia. Gaur fuerte, astelena fuerte hartu arkakusok. Barkatu egin behar non. Ondo. Ez da, barkamenik eskatu berrik, Politxa izan da. Atek, ez, tristean ere bizitza. Ja, ja, ja. Oinez ibiltzea beraz. Zan bezala, en el momentu itxarrenetan. Ze, arkontezarrak hemene? Ze, eurie. Zura txarra hartzen nahi da kontua. Gustau zaizu, Bai, nahi txorakedi
maila bajoeneko txorakerita txistek gehien hori gustatzen zut. Ba, gauza real gratuitok eta ez daukenak zentzuik, nire favorito dira. Ate oraindik barrezka do. Bai, seguro. Ba... Kontuz, Tasio. Nah. Alde hortik, parasito zerrioik. Alde hortik. Humanidade zurrupatzaile zantarrak. Paken usteko, esan dizuet. Sam, convendría mirar los correos, por si nos hemos saltado algo. Ai, mirar los correos, hortako nago bani. A los lugareños. Ellos podrían haber notado algo. Hortako nago bani. Osea, parasitos ingurauta. Hostia. Bazkaltzea noa, Arkabuso, honen dizula. Ondo pasa estelena. Zer humore horrekin. Alde parasito zarroik. Ataken usteko, lausti. Zertzen hor, karramarro egalari bat. Hala, venga, txipiro diat, eta zikina. La hostia, nunca mais. Eta ez tekarri armaik. Bueno, para granada, txo. Eta nahiko izango. Bueno. Balea, hoi montan balea. Hostia, eraikin zoro batzuk bai, Itxusi jartzen nahi da kontua, Bastante itxusi. John Lee, 3.900 da lehenengo urtean, balia agertu zan itxaso beltzian. Earra, John Lee. Earra! Badator hirugarren potxoa. Eta parreak. Ba, ez dator potxoi, Gilargi. Ez dator potxoi. Hongontan, misioia... Aurre eraman guat, kusiko za. Bale horrek ez dut zarriten gaina. Sokoldarra. Era bat inofensiboa, bale hori? Bale bat erzengo iba nahi. Ni zelako hiltzailea eskarmentatu bati. Bueno. Baletxo bateatik, Lu ez da osondo, autotoxemia pairatzen nahi da. Eta dut erdan, baina bueno. Txura zerra duken gauzatxo bat. Eta ni aprobetsatzen nahi nahi. Momentu flipau espiritu eta arkonte eta baledun momentu oniriko flipau hau, ba, iristeko nire destinoa. Ups, Ilargik aurre ikusietakoa gertatu da. Hirugarren potxoa lagunok. Hirugarrena baten bat kontatzea aztu ez balima zaigu. Kaso laugarrena ere bai. Baina, bueno, Samen bizitza olakoa da. Hiltzea eta berpiztu ditzea. Beraz eta arazoa, laso. Horra, umetokin. Aratx, gertu zinan ba. Ostra! Eta... edifizio zoroiek hor segitzeue... ez da bukau, zea. Momentu baletsua ez da bukau. Hiltzeatik. Jo, ba, ez dut bat agrazik egiten. Movida honek. Egi esaten egali mazue.
Eta korrea behiratuko bat igual. Tiporrak esan diten bezala. Ze pistak egon lehizke. Zer du da, zema denbora goaz? Nundi gatoz nora goaz, zer du da. Zema denbora gatzaigu. Horretan laurden damakigu, Ai. A ver. La bióloga Evo Devo. Ezintzun izen normaltxego aukera honek, La bióloga Evo Devo. Bueno, ze esate ditu. Muestras de hebrea. Edificios devorados enteros que luego resurgían milagrosamente. Intrigantes. Si la brea es una puerta a un pasado consumido, quizá podamos manipularla para que regurgite o complica toda la historia, regurgite. Para que regurgite lo que se haya tragado antes. Regurgitar. Zer da hori? Existitzen zan hitz hori? De verbo regurgitar. Baina hor jekin jarri du, jekin idatzi du regurgite. Bueno. En fin. Bai, Jonizek gaztelania ondo manejatzeu eta hausnar egin uste dut. Hoi behi egiten du bai. Hausnartu. Deck me. Kaixo eta zio. Kaixo, deck me. Ez dakit ondo esataten zure izena, baina hola esango izun momentuz. Deck me. Zemous. Bengea, deck me. Momentuz zailak pasatzen nahi naiz. Ez dakit nola iritsi nire destinora eta laizter hilargik txibatu inberkoitz. Zine redikulo aiten segi. Hola zuzeneko baten. I ez, jota. Ba, kontura honez jota dala. Baina, karo, nola esatea hori? Dekmig. Orduan bat, dekmig jarriet. Hola, Balkanetan da jota i bezala esateu askotan, ez? Ba, bueno, pentsa detola esatea. Ljubljana bezala, bat, dekmi. Gaizkin aldet, joleiz. Gaizkin aldet, dekmi. Regurgitar baino zailago bai ama. Bueno, musika tekno bortitza jarrigo, Gaizki pasarazteko, segurasko. Baina nik volumena jaiztet eta lastai asko segitzen. Teknazo honekin, ba, bueno, elkar bizitza. Duin bat, nahi nuke. Ilargik esateu, jajaja, ni genizun ez esatia pentsatzen. Ba, hasi zaite ide horiek aldatzen, Ilargi. Bueno, behintzat ez da trap. Nahi berez guztia zait trap, baina una kontzertun, ba, enun ondo pasa. Lagunok, onartu gara huen. Nahi zain gaztea. Zea naiz, baina inbestrez. Eta bueno, ba... Hemen kontukola, balea ez da azaltzen. Behintzat paken utze ditu balek. Baina, asuntoa aurrea joan behar deula. E-mail arraro bat jaso deula. Esplikazioko ematen horri buruz. Ja, 3 aldiz itota gero. Ba, korreo bat behar digu, la bióloga Evo Devok. Esan digu. Ez dakik guz esan digun. Oza raro esan dizkigu. Hori. Brea, denbora, garaibateko edifizio gazaltzeiala. Orduan, ba, para que regurgite lo que se haya tragado antes. Ze. Ta, horrekin ze. Eska konpiratu da kontua. Eta honok. Inagek ez du ezer esatea pentsatzen. Baina, esan berko dugu, zen noiz pait. Edo, nik nire esperantza da, harri horiek igotzean bezala, nire igotzea hola, lehitatzen, eta horrekin jutea aurrea. Eta horrekin iristea puntu horta, zer izen. Ni de koña, Ilargi. Ah, baitu, bukatu da Arkontezaran erasoa. Pake pixkat eman digu, Eingoz. Segi aurrea edifizioz edifizio. Por encima de la brea. Pero si pusieses una especie de plataforma, sería otra cosa. Otra cosita. Oye, eso me suena. ¿Recuerdas haberlo hecho antes? No. Yo diría que sí. Yo diría que no. Chaval. Intenta que aparezca una ruta que atraviese la brea. Bueno, magoa naizela pentsatzen, zeos.
Ja. Ze hostia. Aerosol reparador de contenedor. Hori interesante da, Ilargik eskatu digulen. Olako bat eukitzeko eta baina bauket Ilargi. Ze nahi zuitea hemen? Kriston estruktura zarra, oze? Desmontar, ez. Mejorar, ez dara horrek ez dauket. Ez dauket materialik. Anate! Anate! Ikusten lezu eate. Horra zaldua? Ilargi mesedez laguntza dara. Sei aurra edifizio eta edifizio batean nola joten ez. Baina ez azaltzen, Ze arraio indar da hemen. Aerosol pixkatekin zaila. Gurrua batekin ez dauket. Galduta nago. Gia baten behiratu beharko nuke. Baina nahiago Ilargik esplikatzea. Ezin zu ezer sortu? Ez. Produkto kimiko hauekin akaso? Nik ez dut ekarri ez dakot materialik. Sortzeko ez da izunak kiralio eta ez da izek reistoa behar izatea. Ceramika eta... Gauza, hemen edifikatzea garezti dago. Nien ez ibiltzen alako gauzakin aurratatzea? Harin ibiltzen guztatzait. Mendin? Hartu duten produkto zarro ikin zozein daiken. No te desanimes, Lu. No tienes materiales con los que contribuir. Contribuir a Hacienda, Ate. Que ya te vale, Nei sonatzeit, edifizion gainetik iritsi izana 1000 aldiz itxo eta eo. Ez te akordatzen zein berdan. Ni bentsatzen hon nahi zeniala erabiltzen kodigo bat. Kodigo epiko bat. Esatu zizuna. Ez txibatuta zio izan behar du, beak deskurritu behar du. Hola politiago da. Na, asunto ez dakizula zuke. Geo eta okerro ba. Geo eta okerro. Puf, Enoiz berrizitoko, ze bakitorrea sartu ezko ditin gona izela. Esan dit, bat zehozen montatzeko. Igual, indaiket, hemen bildu trastek. Eta hor dauen trastez zerrioikin. Azkenen, materiala lortu, edifikazio matiteko, Zaila akusan kontua, Azkenen gia baten behiratu berkoet, baina hortako inberko nuke streaminga abandonatu, ordenadorea piztu, gian behirau irakurri, hemen 10 minutu utzi zuek umezurtz, eta holakoik ez etingo lagunak. Nahiago ez zuek hemen irizkin jontan bueltaka ibili bi ordu. Nere aurtsoa, gaizki dago. Nei sonatzeit edifizio gainetik iritsi izanan hori irakurri ez, ja. Ai. Beitu, Padrazo. Eso es, duérmete. Laurtxoa, lasai, politxa, lasai. Erruperren kantua kantatuko jot. Gidan koldarrek behidatzen dute. Koldar... Claro, horretin ez behirau. Todo va bien. Horretin ez behirau, Ilargi. Koldarra naiz, baina bizitza maite dut. Venga, padrazo. A ber zeite dauna. Asunto hau ez dau bate garbi. Baitu, hor daude edifizio koskorrak. Beraz, Ilargik esan dako, enbarkago azkenen? Edifizio, jo. Eta hartu dituten objetu
txorra hauek utzi, ez? Ez ketzai bate gustatzen karga eramatea. Neka hogeiten naiz ikustekin bakarrik. Hau hori bai, baina hauek ez, Hau fuera, Fuera, yeah. Fuera, yeah. Alde. Ba, edifizioak ikuste ditut baina. Eta batetik bestea jugo naiz. Jarki, sartu txapapoten, ea... Nunca mais, la ostra. Nunca mais txapapote, la ostra. Joe, beriz, EV gehiago dauzkeu. La grande pereza, mateit. Ni gustat handik dala, ez? Handik txak. Etxez etxe. Beriz. Bueno, zuzenen jugo naiz, araño jotek. Beriz amatik nahi got, hil eta berpiztu eta bat. Bueno. Jesucristo bezala noa, Bate gumen estabilidade pixka daukeula. Ea, ba. Hiltza alemanaiz gero handi jugu nahi. Ez dakit. Lurretik gertuko gaun etxe hori, Dañado. Trirrueda invertida. Behitu, bagoa zela, Ostiralean, Elder Ring jokuri atetzen bada, Tazio orain da El del Fango. Arkakuso bueltatu da, eta lehenoko maila igualen segitzeu, Katxondorako prest. Eta eskuarten ezer oso elaboratu ekiga bere, tak, botatzeu eta gustoko dugu. Ikusten bazu, heltzen zatiuztela, txapapote eskuek, ez egin. Kontutan hartuko zure aholkoa jargi. Vale. Ja, Arkakuso. Top, Arkakuso. El del fango. Fango frango da omen. Baina zea da, Brea. Galipota. Alaren nahiko likido dago galipota izateko, Hori ze, Fideo Kojima. Hondik urruti gara, Mantxo, goaz oso mantxo. Piskat, Dark Souls itxura hartzen nahi da kontua, Sam, ya lo tengo. ¿Recuerdas en Port Knox City cuando luchaste contra ese EV? Si atraes a un EV hasta allí y lo usas para levantar edificios desde dentro de la brea, podrías crear un camino para cruzar el cinturón. Sería muy peligroso, pero hay otra opción. Hori ja hilarrik izan dit, Ahai... Hemen ja, jota goi kubrizo. Haitu ingo martxantan. Berandu, zezenko, berandu iritxe izberriz ere. Me cuesta más moverme. Sí, me hundo. Eta nola nahi du nik zehatzea. Epa, eriotxa eman didate, Nola nahi du nik erakartzea EV. Behi gazaltzea, Bueno, eriotxa hau, aprobetxatu nahi dut, jugunea joteko, deskantzo txiki bat, eta bueltatzeko hemendik 5 minutura lagunok. Enteatzea lehimo naiz, norbait juteala, streamingetik, nik jugunea jo nahi zen bitarten, asarretu ingo naiz, asarretu eta leporatu ingo izot fideltasun falta hori. Aitu ez, atxo ezue, atxo ezue.
Peño. Esa Peño. Esa Peño. Ze estampa tristia. Kamara hutsa eta Sam gaixoa euripian. Jungera. Ez gaude. Jende gehiago dagoen. Horrek hausnarketaren arama. Piratzen naiz dagoen jende gehiago esterminen. Zer hartu da? Zeatik? Akaso urruzte alin baet utxik egundaka ikusle sartuko eta milaka eta azkenen dirua irazikoet? Akaso bai. Siesta botatzen gaude, Sam bezala. Ezke bakizu. Siesta bota behar da. Ze bertzenaz San Valentin. Hostia. Kontua da, ibila 87 sexia etorri dela. Barkatu, ibila etorri alda. Eta barkatu ez, zorionak, arkakuso, zorionak. Kristona izan da, kristona. San Valentin. Berriz gure hartzean itzulea. Ze txarto. Nunda bila. Barkatu. Ilargi, nik guate ondo zindua zela. Guate? Nik guate? Water? Nik guate ondo zindua zela. Nik uste ondo zindua zela. Baina, ibiltzei utzi jozu eta txapapotek xurgatu zatxiu, eno ziur. Arkaguzio, Sherlock. Ba, hostia, ez da horreza, movida hau. Igual moton juta naiz foto? Ez da. Garen, ez da bat erreza. Ba, hostia. John Leaf, ze kotila zean, batek ezin du ninja lanak egin. Ibila lasai izan ikusten estremina, parte hartzeko presio hori gabe, eta John Leafek salatu indu. Kaixo Ibila, hypa aldaukezu, Ibila. Hypa aldaukezu Elden Ringekin. Rekauso, jargi, jijiji. Eta... Entzuten, lanen nagota. Lanen nahi altzea, Ibila. Jode, bazten ez zitea, Sam. Ara zeinatea den itzaletatik. Kaixo, bebesito. Ez asko. Ez asko ze. Lan askotzea lehitu nahi. Lanen ari zea baino lanen zaude, Egonen, Ordutegi bat bete behar da, eta... Bale. Hypa ez asko. Ez, Espero nun, ba, ez daukezu, ba, bueno. Zin dizu, eskatu hori barrun sentitzea o ez da sentitzen. Ez dago esigitzeik hori. Nik ez dauke kriston. Esaten nahi bezu, nik ez dauke kriston. Souls asko dia, azken urtetan, bueno. Nekeare bai. Baina, bueno. Ilargik bere hypak kontagiatuko du. Nola ez ez, me caben dios. Dio Ilargik. Nola ez ez, que te rajo, Ibila. Bueno, hemen dute jogerkoa, Ordu erdi pasa. Fuerte hasi naiz, ja nekatzen nahi naiz. Izan ez dakit nola aurreain, hori da problema, momentu honetan. Eta, bueno, Ilargik aholku gehiago emata espero nun. Que te rajo, zerteate, zizurkoak, oze? Zizurko esate aldu hori, que te rajo. Sorry, Ibila Laurita Zazpi. Salaketa batik. Ze auzo beherakoa. Barrio Bajeros. Ala llegea. Arkakuso. Justo eso. Barrio Bajeros y orgullosos. Oxe. Hori da gure egunerokoa.
Droga salmenta eta bar. Lasai hemen denak ataskau geha seko. Bueno. Lasai, vale. Lasai nago, baina... Aurra ineko nuke. Entzaitzan nuke. Bueno, etxe hortaino bentzat iritsi nahiz lehen, da berriz iritsiko geha. Baina hortek aurrea, ba, arazoak. Igual handi joan behar dut, hostia. Handi baina ez gero ibizteko ere ezkerreaka. Uf, lagunok, uf. Arze hostien behar dan hemen. Kontua da, etxe horiek sortze dela arkontezarrak erasotzea dituenen. Esan digu, beste aholku emaile horrek, Die Hardmanek, esan digu, gehiago, bueno, inbokatzeko, hola bazazte, baina horiek oinartean izan digu, deitu gehiek, nahi duenen azaltzea, orduan... Ez da gipa, lagun, ez da gipa. Hori da, nire eriotza, hori, izpi hori, nire eriotzan seinalea, lehen horren nahi. Lasai hartu beharko dugu lagunak. Presak abiltzek ez dago. Joku enten, da. Lehen ondo zindoa zen. Zateit ilargik. Ba, jargi, lehen gehiago naiz. Iritzen zaialako geota altuko neukela ura. Eta gehiago naiz da orduan baitu naiz. Zakit, aurrea segiko, Gehatu gabe, zuko esan bezala. Eta horrekin zerbait lortzen, Ez egitena, zeatek dabil hain mantxo, Sam. Galibo da beskateatik hanketan? Bai. Kara hori bilzik, no? Ja, koña peskat. Ba, ni jokua ja gortzen bezala ikustet, Jarki. Bakitzuk esatea zula, zu jokau duzu. Esatea zu, nik falta ala eta zuzien arrazoi daukezu, baina nik sentsazio horrekin jarraitzen ja, bukatzen ari dela kontua. Izarrak rozauta doia. Baselina ez daukazu. Alaxe joa. Alaxe joa. Ezin minbera du hankatartea, gizajo. Beitu, hor dago, beste edifizio bat, bideo hori egiteko muko izango, Geota gehi ondoratzen gogaz? Beitu, geota gehi ondoratzen egin geha. Ai, Hankatarteko pauso hori hartuko duzea bezala, referentzi bezala, oin arte, aire pixka sartze hankatartetik, ura gora joan enean, ja ez. Itoetzeagoaz. Idiota, te estás hundiendo la hostia. Eutxi. Esan, eutxi, Venga, ez ito, Ilarrik esan du, ez gehatzeko eta hola ez gala itoko. Guazen aurrea. Lehen gehatu gehanen ito geha. Zer gela izan zen. Segi aurrea. Epa, zer da hori. Zer da, zarek irala, Idiota! Beste potxo bat, lagunok. Bertze bat. Gaizki joa gauza gaur. Gaizki, gaizka. Zimerez, gian behiratzea joan. Hola dago kontua lagunak. Gian behirau edo ridikula egiten jarraitu.
Ai ama! Ai ama! Bai, ai ama, Ilargi. Asuntua... Da... Zagit zein beharko duen. Si ez dako eskorrain, edo... Gian behiratzeko ja streamina bukatzat eman beharko nukez, egun, ordenarea piztu, topatu guia, irakurri, ulertu, bueltau... Igual mugitu izan bazeina, gutxiko kurritzen zen zona baliatuz, txabapotia ipurdi masaileta egizten nahi zitzaizula. Zuk uste? Ilargi. Siesta egiteko modu arraro duke gure samek, Ez du motxila kentzen, ez da erabat etzaten. Hartxoa besarkatzeu eta venga. Ba, azken saiakera bat ingoet. Eta venga, A ver. Beraz, txabotia ipurti masailetara iristen nahi zaizula. Beraz, aurkitu behar dut gutxiko kubritzen zonaldea, Saiatuko naiz? Saiatuko naiz, Ilargi. Baina ez da ipanik, Ez da ipanik, Me cuesta más moverme. Sí, me hundo. Ahí va Dios. Azkar hasi gea. Edifizioa pasata heltzen zatxuztenean EV askatzen zaiauzea. Ez nago heldu. Ilargi, EV ez da azaldurein. Ez da azaldurein inundik. Hostia. Bueno. Zer da, hola, uno. Keba, Ilargi, ez dira azaldu, Ez dira azaldu. Ni segiet aurrea eta ito dinaiz. EV-ik ez da azaldu horretan hemen. Ez bakit EV-ek azaltzean ema besarkatzen utzi bere dutela. Eta balezarra eta azaldu arte itxoin, eta horrekin edizio goien goiala, eta bar. Baina... bitarten, holaxe gabil. Igual, inberdet, EV-ek zeuden lekura jun, aurretik ikusi duten lekura. Eta hola, lago kontuk. Han edizio, igual, ara juna izenen, EV-ek gehiago azaldu, ja. Edo batzea goltatzen nahi da igual ane bazaren EV-ek. Zaipanik, Ostra, igual, estruktura hortan zoze izangoa. Bai, izin dutena behin da berri zitotzen ibili, ze tontola iten ene. Nizoze gehiago ontola berra do. Oina hartako bizio izailena izango zala esan digu, bai, beste hartaburu horrek eta agi da. Bueno, horrekin behitu, Normalen estruktura hau eta urbiltza zenen, gauzak ikusteia, datu gazaltzeia. Gauza da, EV-ekin eta balekin edifizio gerten zaizkizu, eta gainetik jun altzinean. Ja, beraz, nahi eta nahi ez
Epa. Hau ze? Kontu ze? Hogeita hamabi kristal kiral, ez da kriston ekarpen hain, baina... Gauza da, eguekin tabeleak nire bizi gertzen zaizkizu, eta gainez ez ondaltzenean. Bai. Saiatuko gara. Saiatuko gara naiz, EV-ek dauden lekura juten berriz. Hortan zega, bera. Zega lortako motoa, ez hartuko et. Ondo egilailuk, launak. Aido, moto hor da. Beraz. Zoazen hortik. Motoen bueltat emangoet eta EV-ek dauden leku bat topatuko du. Non baiten azalduko, euri pixkat eta... Eta karo gaizka baina ez du eurikai, EV-ek ez da saltzen. Motoa zeon inguru hortan zan EV-ek azaldu jan lekuare, Nuntzen ba motoa? Lehen ikusi dugu, Bueno, dena hemen refugio bat daukeu. Deskantzatzeko aukera politia hemen. Baitu zen, ondo? Refugio gaina jendek montautako gideala ustet. Munduko erabiltzaileek. Hemen dutxatxo bat, eta monster bat, eta... Lula zaitu pixkat. Venga. X número 0. Vale, prest gare. Abiatzeko. Bueno, a ver va. Bicho, cinematicatxoa. Tengo un regalo para ti, Lisa. Cliff, qué detalle. ¿Qué puede ser? ¿Qué puede ser? Oh, vaya. Es un gorrito. ¿Te encantan? ¿Y para ti qué, pequeñín? ¿Me permites que te lo abra? ¿Qué tenemos aquí? ¿Qué tenemos aquí? Un astronauta. Yo. Tengo que darle a mi amigo su regalo. Astronautare iluntza marrazan, Ya no voy a necesitarlo. No, estena gorra benetan, Pelea. Eres lo único que me importa. Así que me voy a quedar aquí contigo. Mi amigo sabrá qué hacer con esto. Bueno. ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! Vale, deskantzatu du pixkat. Eta guain, motortxo bat edo arruzte guen. Bai, xe.
eleganten hartuko dut. Hau, flipa batek egin duna. Atek egin duna, hor da berriz ate. Eta bai, bueltaske emango dugu. Eta ya noa... Nundi da, nozte kristo! Hor nekoen leheneko mota utzita. Bona, horren da. Beitu. Hemen datoz, ilargi, hemen datoz arkontezarrak. Euri hasi da. Oi, bai, ze ondo. Hori nahi gendun. Hori. Oida. Hemen dare! Zatozte! Bezarkan azazue lagunok. Gaur kontan bai. Hoixe nahi nun. Hoixe nahi nun baletxoak. Eta estruktura zarrak ku batetik beste biltzeko. Oso ondo! Bagoaz! Vale, ondo, oin edifizio jun. Hostia. Tienen norabidea pixkat. Ondo ga. Oto usa. Uno de gonea. Edificio falta. Si no salgo de esta ya se acabó, esan du, Ekaitza, latza. Antena asko igo beharko. Eskubita da, ez da aurrea, eskubita da, hortik da. Agarritu inberraten, me canso. Eutxi. Hor desbiratu inaiz eskat. Eskubita zen un edifizio bia, bai, horrea noa, toten nahi naiz. Ez ba! Dios! Oidek, baina beste potxo bat bildu dinat. Esperantza auket berpizten aizenen hoendik horrengo jala espektro zarrak. La hostia. Baina horrengo igual, Bueno, baina ya teknika bakizu, bai, bakit. Beira. Perkakuso. El parto de la Verdelis. Bezala. El parto de la Verdelis. Verdelis, está Ferran. Venga. Mentxegala, guazen. A ver, Ez da gizuen orden
Berdeliz. Nik ez. Nik ez, jarri. Bueno, venga, egon bai, Sam. Horda movida. Iruñerriko youtuber bat ditula 8 ume. Hostia, 8, Ez da zagut, la Berdeliz. Haze bere partoa emititu zen, no? Eta erditu berri du bat, eta gaur igoko du etxean erditu dunaren bideoa. Ai, bara, hostia. Jode, garra. Arria. Lagunok, joen kontan... Aurre noa, Joen kontan no me jode ni Dios, Jesús, arcacuchó. Jesús. Vaya, jamás se me habría ocurrido. Bien hecho, Sam. Contigo ahí fuera, aún hay Arkizus, esperanza. eutxi! Eusten nahi naiz. Ikusiko da nola ateratzen den. Ostiako hartuet. Baina nahi. Bertan gea. Uitu hor da gure helburua. Bertan gara. Arkakutxo bai, ama, ni ez nahi zorreango ikusteko, jajaja. Atze muturrekoa hartu eren. Baina nahi zil, aurrena. Nundaba movida. Epaile jauna! Ja! Bai, bertan zea, baina balea ere bertan da. Baina di balea baino indartxo nahi. Naiz baletxo batekin zikintzen. Bitxiko regalako baten. Balezarra. Ez da ginen nifun. Hemen ja txantxak amaitu dira. Ez da gizuzen nifun ego bultatxo eman. Bueltilla eman gogo bat. Hori jago kizten egiten joku, Mentilla hau emateko. Baletxo! Bake pixkat eman, Barreak, arkagutxoren eskutik. Bueno. Allatze algea,
Eskerreta, aurre... Bueno. Eso tenéis hemen itoko, Hemen... Bani ju, gero arte, Arkabuxo, gero arte. Dale, Tasio. Ondo pasa, Arkabuxo. Ondo pasa. Hemen gea. Tasio y se fue ni de sala. Ondo zu. Hace tentsillua de dio. Kera garezko tentsillua. Tentsio tekno horrekin. Aio Arkakuso, bihotzak. Musuak Arkakuso. Tentsio uneak. Zirrar armaiotan. Badoa. Hortxe du bere destinoa. Eta bere arreba bertan da, lagunok. Amelie bertan da. Zer gertatuko te da? Cinematika serioa dator. Cinematika... Uf. Presta zaitezte. Lagunok, presta zaitezte. Zentzak amaitu dira. Jo Einga berriz, baina bain historien parte zen, ez? Itotzea. Ameli hortzeon, bai, gauza aurre joa, ez gehil. Kaixo, Kaships 06. Zemoz geha, Kaships. Kustator marrazkitxo bat azaldu gara, ez da sondon teintxu. Bueno, Iritsi geha, ilargi, iritsi geha. Eta... Ea zein dan kontua hemen, Ezin altzun Amelik ondartze iskinea hurbildu, la hostia. Baina pixkat Amelin intentzia zala ematezun hor, Samor eriotzen abandonatzea, Hortxe zen lasai, eta alde indu, eta ze. Irabazle... Bai. Un momentazo. Zer pasatzen hemen? Ja flipatzen nahi naiz, Karramarro asko gauza honeako. Arrebari jarraiki itxasoan barneratuko da. Gure esan gaztea gore izan zen. Uf. Kasetak zian horiek? Hostia. Uf. Egurra jaso du berriz ere gure Samek. Eta badirudi Galipota gerrikoa zeharkatu dula, nola edo ala. Goiti bota. Oh, Higgs, que istoa. Baja la voz. No querrás espantar a la pobre chica. Está ahí. Puedo olerla.
Tipo gaiztotxoa. Habría estado seguro si no hubiese sido por ti y tu maravillosa red. Bendito seas. Y muchas gracias. Sam Bridges. Cuidado. El contenido es frágil. Como el mundo y todo lo que contiene. Yo no soy la excepción. Ese sí guiño, tipo. Tampoco soy el único que lleva una máscara. También están tu jefe, esa mujer. Y bueno, no nos podemos olvidar de ti. Está bien, no pasa nada. Sé que no es fácil llevar una máscara todo el tiempo. Pero ahora nos la podemos quitar. ¡Hola! ¿Recuerdas esto? Pobre dulce Amelie. Está encerrada en una playa cerca. Escucha, ¿y si echamos una carrera? El que gane marcará el comienzo del final de los días. Nada como estar al borde de la extinción para conseguir centrarse. Todos se sincerarán. Pronto no hará falta llevar máscara. Me pregunto, cuando mires a la muerte a los ojos, ¿tú dudarás? Behatzigarren atala Higgs, behatzigarren eta azkena, nire ustez. Hola, hola, hola. Incluso ahora, la forma de avanzar, la forma de salvar a Amelie es la misma de siempre. Tu prioridad es incorporar el centro de distribución a la red. Hasta que se complete y todos estén conectados, Higgs no llegará hasta Amelie fácilmente. Debería estar a salvo. Tómate tu tiempo y hazlo bien. Ufa, latza izan da, Latza izan da lagunok. Buah, flipantea, Flipantea. Eta bueno, insinuatu dugu tipok, azken finean beste sarekira lau jartzen iten egin lan guztikin, behai laguntzen nahi gehala, Oze, insinuazio hori jainda dago, Jainda dago. Bueno. Eharra izan da, ilargi, eharra izan da. Oso eharra. Eta zuk askotatik entzuten brutala izango zen. Oso brutala, bai. Oso, bai. Bideojokutan beti kaskoin joka behar da, nire ustez. Beti irabazten du esperientzi. Latza, flipantea izan da, Higgs. ¿A qué esperas? Conecta el cupido al terminal y enlaza el lugar. Edo behai laguntzen nahi geha, azken finean da ari geha gaizki. Azken finean erratuta da osan. Edo, beste aukera bada, tipoa ez dala gaiztoa, igual. Bueno, nola ez da gaiztoa izango, oinartera gutxen jarreraken. Eta egin zionakina, fragile egin zionakina. Bueno. Hori deskarta dezagun, tipoa gaiztoa, fijo. Tatuaje dauzte hemen. Baina gustau zait, personaja gustau zait. Pasada da joko, baina pasada latza. Bi horretan la orden nijoa eta segitzeko gogoa auket.
Zona idazko nekatzen zegin gol pixkaten. Behitu noaino iritsi gehan, Mendebaldaren konkistan, Hau bukatzekotan da, hau bukatzekotan da, Por cierto, cierto. Oindik kapituluak juzu aurretik. No jodas. No jodas. No jodas, no rodas, jodas. Va... Bueno, o no. Bien hecho, Sam. No, no. Has llegado más lejos que Bridges 1. Nunca fuimos tan al oeste. Uf. Es un milagro que el centro de distribución siga operativo. Bueno, casi has llegado a Edge Knot City. Tu último destino. Allí debería estar Amelie. Sonríe, Sam. Solo te falta un nodo. Es la última vez que usarás a ese cupido. Uf, Aunque necesitarás otro componente para terminar. uf. De todas formas, la red nacional será tu billete de vuelta. Pero ten en cuenta que al conectar Edge Knot, seguramente le revelarás la posición de Amelie a Higgs. Tendrás que llegar a ella antes que él. Ve a tu sala privada y ordena tu equipo. Cuando estés listo te daremos lo que necesitas. No te vayas del centro de distribución sin aceptar el encargo. Pentsatu historia oso alderrebesatua dela. Ja. Bai, hori bintzat garbi da. Oso alderrebesatua. Nei esplikatu inberko diazu bukatzen zunean. Behitu nik gutxorara bainarteko erdia inunen. Ostia, ojo, movida, hemen movida dago. ¿Estás ahí? Nortzaitugu, Amelie. ¿Me oyes, Sam? Sam, Aquí, Amelie. la red está casi completa. Solo falta un nodo. Y América volverá a estar unida. ¿Llegué a decirte mi nombre? Quería hacerlo. Es Américo. Como Américo Vespuccio, el hombre que descubrió el continente. Creía que había sido Colón. Américo era un engreído. Mintió. América es mentira. Estoy en la playa, Sam. Nuestra playa. La playa donde nací. Higgs no me encontrará aquí. No puede. No te preocupes. Lleva el último cupido a Edge Knot City y acaba lo que empezamos. Después nos veremos en tu sala del centro de distribución. Hay algo que deberías saber, Sam. Te he ocultado cosas. Llevo mucho tiempo detrás de una máscara. Todo lo que Higgs dijo de mí es cierto. Esto podría ser el fin de la humanidad. Extinción, eso es lo que soy. ¿Qué narices significa eso? Pero no es lo que quiero ser. Lo único que quiero es que tú y yo y todo el mundo estemos completos. Movida y chela. Sam, Oye, Aitor tengo. Sam, soy del PNV. jura que me pararás o acabaré con todo. Te esperaré en la playa. Azkenean akabo inberko dugu arreba. Amelie. Amerika destrukzioira eraman aurretik. Barreak. Eta dekmik jarri du Hungry Paymon. Marrazkioa dela suposatzen noski. Ez dut ikusten nik. Bakarrik irakurri indiket. Hungry Paymon. Oso nahi izango zen hori, ja. Bai, ezin aldo dutxao. Venga. Jo, eske, hazi itxura zeuken zinematikan zan gaixoak, buruan dana galipotekin da, txapapotekin. Nunca mais, Sam. Guazen ba.
Guazen ba, hace movida da hon, Azkenen Ameliak hau inbeharko dugu. Hori irain nahiz aurre ikusten. Beak esan digu ya. Prométeme que me pararás los pies y tal. Eta pixe izan bazu fijau. Ya fijau nintzen. Bilarri, izan tenian da, ya fijau nintzen, Bai. Hemen dugu. Lun aitatxo alkoholikoa. Eta gerrako kriminala, bide batez. Bueno. Tawain ze, lagunok. Mira el terminal y acepta el encargo antes de irte. Si no, no terminarás el trabajo. Hortan jo baliatzen hau. Zezenko. Entrega de clave de activación de red. Edge Knot City. City. Ya está, Sam. Edge Knot City, la última pieza del puzzle. Ojo. Pero esta vez necesitarás algo más que tu cupido. También tendrás que usar una clave de activación de red. La pusimos a buen recaudo para protegerla de los terroristas. Lleva tiempo acumulando polvo en el centro de distribución hasta ahora. Recógela en el terminal y llévala a Edge Knot City. Por suerte, parece que los sistemas automatizados del centro siguen estando operativos. Después de introducir la clave, deberían conectarse automáticamente a la red central. Recuerda una cosa, Sam. La clave tiene un identificador único. Si te ocurre algo, no será posible imprimir una nueva. Es única, irreemplazable. Por lo que más quieras, no la pierdas. Y que tampoco se te ocurra romperla. Hostia. ¿Me oyes, Sam? Preciosa si hay sartén, una entrega en la que no debes cagarla, es esta. Contamos contigo. Yo nunca la he cagado. Tío. Supertasio. Kaixo, norbait. Con detonación remota. Menaikea. Lanza proyectiles explosivos. Como ya imaginarás. Buf, misio erabaki horrauko aurretik norbait. De proyectiles, según lo que necesites. Sí, los proyectiles solo detonan justo en el momento que quieras después de dispararlos. Ondo. Hartuko dugu, beraz. Bazpare. Mezkilerak eta olakok ze, igual ez. Explosizer. Bai, bueno, lanzagranadas. Eta eskilerak eta ez du beharko, ez? Orzea, 4 metro iteko. Norbait. Kaixo. Biotxa. Bazpare zoz igual? Ba, ez du beharko zer, Lanzagranadas batekin edozein lekuta. Kaixo, Ilargi, nire norbaitek. Hor daukeu giltza, sarea aktibatzeko eta bar, eta movida gertaukoia viaje hontan, seguro, baina, buf. Liada bat izango da viaje hau, inolako zalantzari gabe. Ez dakit, oinez jun edo moton jun. Moton igual, Nik pentsauko nuke, hau azkenengo misioa dala. Hola ikusita baina, bueno, Ilargik esateiton dio asko falta dela, beraz, Hobet, isildu. Oinez da misio hau, paseo. Ikuskerakerik. No dejes de luchar. Que tengas no dejes de luchar. No dejes de luchar. No dejes de luchar. No dejes de luchar. Oñez. Vale. Eta goaz. Hostia, nahiko impactante izan da Higgsen cinematika hori, Bastante flipauta egon naiz. Kotxe hauz, Zera, Lurren sartuta. Gara, perretxiku jatorrak.
Kriptobio batzuk. Ondo tortzea. Venga, nikoa. Txatarreri koizkorra. Kotxe ondoratuak. Zubinoa. Norbaite jarri duna. Eta bagoaz, lagunok. Bagoaz. Nik hemen tirolina jarri nituen. Euriak deuseztu ditu ja da. Hemen tirolina jarri zen ditun. Hostia, ikaragarri zen jarri. Ikaragarri, nahitzen burutik pasare ingo. Jarri, bukatzatenen kontako izut historia. Edo beto. Ni kontatzeko YouTubeen esplikazion bideok ikusteko asmo guzti dauket. Eta nahi bazo elkarrekin ikusiko dugu. Eta lanteatzea pixkatze hostia pasaudan. Nik ez nun zubirik. Atzen nun. Vale. Hostia, torre horiz, Galanta, Eta bai, nik esplikazion bat ikusi berdet YouTuberren batena, ze historia oso komplikatu da. Epa. Jaleo, jaleo serio. Bainoski. Bueno, ze hostia da hoi. Lehenengo gauza, granada que va, Nei tontakerik ez, Venga. Nei txake gutxi, Hiltzaile bat naiz, lagunok. Ez oso impresionatzen marmoka beltza hauekin. Venga, erarte. Venga, ondo izan, agur. Kontuz. Ez dago bat impresionatzen marmoka beltza bat. Nikolako asko akatu ditun nire bizitzan. Venga, segi. Marmokila horiekin, favorez, Ara. Gainen dozket, gainen. Zunda bestea. Marmoka xarra. Eta bala bukatu ezkitenen ze, a sufrir, Marmoka xar. Zen badia. Eun. Hostia. Bea, lertu da, Lantzara nabez eskuan tebili munduan. Ni nire unerako hola ebiltzen naiz, Igual emateko hor joku badala eta oso raro badala zera, baina, bueno, ni normalen hola bizi naiz. Lantzara nabez bat eta, bueno, zein arazo edo gatazka daola, zaztu. Eta venga. Anclaje bat igual, txak. Bestela zintzilik, guztua gatxero mitako. Lasai... Lasai kidai. Kontuz. Bago, azela aurrea, Eta ondo gaina. Anclaje bat,
oso ondo torreko litzaiak, oso. Ah! Hori ez gertatzeko. Ah! Blood Detonazinua. Joder. Baldar Navi. Bueno. Torre hontatik. Ez anklaje ez odol poltsa oso gora etorri zen lantzagrana asaken. Xadarrotu inaiz bai. Xadarrotu inaiz da misioa ez da errez izango modu hontan gainditzea lagunok. Aizue gauza esango izot, berriz komunean joa. 6 ikusle, 6 ikusle, bat jute alien ba, komunen naun bitarten, hostias, que va a ber. Eta itzaldezue. Montxe dator. Zertza biltzate? Hor jateko kriptoak juzu, komunetik itzultze zeneko mezua. Garbitu eskuak. Ez dago beharrik norbait. Mandokatik esatezu? Mandonek... Eozer ikutzegu, eozer. Norbait gehi bat. Aizue, kripto horiek, osea kripto. Jateko kriptoak dituzu, kriptobioak. Jande zaun ba. Bat. Zer mauzket? Behatzi. Beste da jangoet, bazpare, bazin da. A ver, asmatzeu norabidea, Marmoko jokin beldurten gonitzala pentsatzen zuen eguan. Norbaitek zerbait utziu. A ver, ez norbaitek, oizetan norbaitek, betiko kontua. Eta jendea zintzo, Sei ikusle eta nire mehatxu sistemak funtzionatzeu. Segurezko bat joan ningo litzake ez dela, baina nola violentzi mehatxu batekin utzioten indeten etena, jendeko horrela. Hor segidu. Azkenen mehatxua gaizki ikusita dago, eta ez dauke prensa honik, baina eraginkorra. Ondio hemen alaiz? Hemen hauk, jondiz. Hemen hauk ondio. Bai, gaur.
Gaur broma gutxi, Jon Liz. Gaur saio serioa, 2 ordu erdian makizkit. Ez daukat bukatzeko inungo asmoik. Ojo. Homer kriptobio, zenor. Mehatxuak armo horrekin eskuan, egozen juten da. Ostia. Kriptobio zarremate, honor jateko, ze? Unalda? Ia. Kriptobizue. Kriptobizue. Ba... Kripto... Asunto aipatu ezuela... Kripto txamponatan inbertitzen hasi naiz. Zer izte izue? Kriston dirutza iraz, nahi naiz. Broma... Kar, broma zan. Broma zan, nola modon historia hori ba... Horrek entzat, izatea baina. Kontuz! Kontuz, me caben zotzez. Ara! Pixain! Inmet! Baina hor! Hostia, beste potxo bat, Beitu Higgs ze tipoa, Oinerteko egon nire personaje favoritoa Higgs. Gaiztoa da, baina izango barrazoion bat hortako. Ez da izango kasualidadez. Ez da? Izango barrazoin bat. Kar. Barreak txatean. Norbaitek dio, broma zertan, kripto txamponetan inbertitzaren edo dirua irabaztearen bakarrik. Dana zan broma, dana. Gaur esan duten dana broma zan. Baina egun guztien esan duten dana, Dark Soulsen bine potxo goio ize izaten. Ege da, gehiago eta mingarregoak. Kaso. Mingarregoak ez, baina gehiago. Joder, eske, hostia, baintze, berriz hasieratek misio hau, Azken saiakera, misio bukatu edo hiltzen aizanen, bukatu da estremina. No hit run ingoetoain. Berriz hau dana pasa, non zinke... Hain gordatzen jungo nahiz, aurreatzen joan einen, gorde ingoetzen, bestela berriz aurrea. Jo, eta momentu baten gaine, azaldoia bizpairu arkonte, eta akatu inagoela, hostia. Hortxe zaudeta. No hit run ere broma dela igartzen dut. Norbait, dana. Esateten dana. Ez dut serio hitz bat esaten. Dana broma. Broma dalare broma da. Eta beste behin, ankelaje gabe egin du martxa. Arrazoia ez du. Zein goitut hartu. Ergela naiz. Ergela naiz, zena ez zuen ekitea. Ergela naiz. Ergela balimo naiz, ergela naiz. Hostia, jarri da, nola montatzen un tirolina hori? Interesatzen zait, Bueno, berriz hartzea tonto bat bezala. Anklaje hartzea ilargi gorrara zitelako. No dejes de luchar. Pues mira, voy a dejar de luchar. Estoy harto ya. Sortu egin behar dezu beste gauza bezala, eta gero uzten dizun toki batin montatu. Hartuko ditut, behitu, lau anklaje eskala hartze ditut. Eskailera bat, igual paspare. Eta... tirolina sortzeko materiala hainbesterez. Ez da flipauko hainbeste. Naiz etorri mundu hau salbatzea ere.
Pare bat sokatxokin moldatzen ez. Venga. Venga. Joa, motortxo bat motorko litzeak, Zirako rekorrido zozo hori iteko, baina, bueno. Pazientzekin joko behar da, Joko hau... Pazientzekin dalbalin ba ezan da. Ni hemen sofan jartzen aizola, luze-luzein da. Ja, gero, streaming bat iteko ez da itxura, Hola, ezan da, tipoa. Bukatzen nahi, lagunok. Junta izte, zuen bizitzakein zein barra zuen pentsatzen. Zetasiok, laizter bukatu ingo eta umez urtzekatuko zaten. Pentsa bi tirolina montau behar diela funtzionatzeko. Ja, ke perentza. Bueno, bat montauta dago, Bat hor dago. Eta bestea bat montau behar da, Baina bat bada hor. Hori. Bai, baina, paso, Paso total. Hostia, hartu aldet beste armazozo hori. Lanzagrana asa. Bai, hor da. No dejes de luchar. Itu, berriz eta bai no dejes de luchar. Utzi ingoet, de luchar. Guapo hau, leku hau. Horrein duen zuloa eta... Azken penean Higgs lokito hori... Gu montatzen egian sare kiral horren bitartez moitzea eta azaltzea eta dana, Zan digu, eskarrik asko eta behai favore egiten egiala. Eta beha gaiztotxo, berez, baina... Zai, panik, Azkenen igual lehen izan detena, azkenen txintxoa izangoa... Edo, bueno, inevitablea zan... Extinzioia, edo arrebakatu berko duz, arrebak... Esan du, que me llamo extinción, gutxora bera, esan dugu... A ver, katxarrito bortzea. Ja, behaiak lertzea. Zizte zerritan. Bai. Hostia, ankelajek hartu ditut. Eta... Zeak ez ditut hartu, lagozkia... Ez ditut hartu... Odol poltsa, gilargi tontoa nahi. Lehenloa nahi. Agian erabiltzen aizaituzte, eta zu hor batetik bestea, garbi dago, bai. Garbi dago. Baina, hori garbi dago, esplotauta nola garbi dago, baina pentsatzen nuntzala por una buena causa, baina igual. Igual... Gaiztoen engainu bat baino ez da. Duda hori hor dugu bilatzean. No biztigu. Kaka, nien ez konturatu odol poltsena. Nazai jargi, ez zure erantzukizuna. Esan datu, baina. Alara ez dut odol falta hundik izan, Gehiago... Bueno, eta sotu inago eta ari hundik. Agintariak inoz ez dituzte buenas causas, garbizen behien estatu batu eta berrez hartzeko proiektu hori, zala oso proiektu. Eta gero Zezenkok Higgsekin ez, Die Hardmanekin deskonfiantza auke, beste maskaratu bat dalako, eta, bueno. Azken zu maskara batekin ibiltzaztea por ahí, beti deskonfiantza esaztu zu. Hori gula bat. Hemen gorde ingot partida.
partida ze... Ezin da, klaro, ezin da, arkonteko denen ezin da, gorde. Dios! Dios! Ah! Pesao! Hombre. A ver, honek zozerteko balio aldo. Normalen, honekin behiratzen zeunen, gauzak ikustea... Trabar... Ara, baduzu ze. Hendik etorri inga, ez? Ose. Ez igualaz. Vale, voy a acordar eta... Princesa te gazo. Venga. Gracias. Ordu noin, noz, aurreago. Venga. Geizteko, bueno, hortik. Lehen hartuten bideo hori. Igual anclajek alperrik hartuko nituen azkenen egin jargi. Ez, puta mierda bat da hoi, hobe zubi edo tirolina jarri izan balute horren ordez. Egia da. Egia, materialak hortan gaztazitu munduko jokalariarrek gelek. Hortan gaztatu beben materiala. Ez, que me caben. Mundio. Bale zarrak eta historiak hemen berriz ere. Kixa barraztare emerko jan. Edo granaina bat bota. Jak. Komer, Kristobio, hori bai! Kristobio, nun zaude? Aukera desaprovechatez eta gero estia berriz azaltzen. Kristobio korrak. Ze pena. Berriz diot, Leicester banoala, lauro? Hiru ordu nahiko izango da. Hemen azalduko zaizkigu beste hartaburu hauek, lehen akatu inauenak, baina hongontan jai daukienekin, Ez behar falta. Nuntarete. Hemen, hartu. Venga. Blot. Kontuz egondik aurreago intzela lehen, bai guatzen eiz, da kontuz nabil. Meitu zehon dut zuten lehenak hau nagoen giztxaixo, Venga, berarte, ondo pasar. Zen mata horea nahi zen, Espirituk akatzen. Hilda duen nahi da, akatzen berriz. Kontuz, paseo. Eroi gabe, moteari. Irazle! Ahora un hijo mardo, ¿no? Con todo. Gogoa dauket partida gordetzeko. Eskubiko paretetik. Bai... Ondo... Badeu... Hartaburun bat. Venga etxea, Saque al man,
Etxea junda pake eman, Ah! Ese pakea behar dugu, Non dugu, beste bat azaldua. Hor dugu beste bat. Ah, ez eman. Venga. Etxea junta pakea eman. Segi, acaba entonces, Venga. Venga, txintxo, txokoa, pasatzeko, eta venga. Gutxi fazalda zaiziristeko, aguantau! Bai. Gutxi merdiot. Hostia, britxez kamioi. Ze movida da hemen. Ze movida latza itxela da hemen. Epa, parece que me he librado. Y voy a guardar partida de paso. Ni naiz tontoa. Buf, hoy me latza ingotela azken tramo. Britxez kamioiak. Ez dakizten Not City. Movid Edge Not City. Itxizea, bai, jarri. Jargi bat, zuk esan diazulako, bestela ni nire ustez ja joko bukatzen nahiko nintzen honekin. Baina kriston movida hartakoaz. Eta gero igual, oin arteko rekorrido guztiek berri izin berko du beste aldeaka, beste movida baten ardin. Hortxoa ez da guztua, baina bueno. Ezin dugu beti bere pendiente bizi, Hace ducha da siesta bota behar duz namek, bai, galanta. Karo, hemen ez bali mak kriston movida zara hartatzen. Buf, a ver. Karo, hain karrera daukegu Higgsekin Amelingan iristeko eta... hoi zer da? Bebe bat da? Hori da, este kodigo zoro hori. Sorpresatxo, izango ziurtetakoan. Bueno. Bueno. Ertateakon Higgs egongo hor, nahi pareatu estimateko prest. Izan abuso izarra tipoa. Era dominatzen hau. Nahi du honekin. Sarritze. Eta de premios, Monster! Gure gari guztokoena. Anfetamina likidoa. United Cities of America. Ikustezu, estatu batu eta berrezarri deula honekin. Kara harria launok. Laukoitza. Sacrificios humanos bajo el puente de Londres. Me cago en Dios. De Londres. Zorakerik esaten nahi ja bata bazten atzetik, Sokatu berrapet. La red viral ahora recorre el continente entero. El continente entero. Está completa. Son las ciudades unidas de América. Si los terroristas o alguien más quiere atacarnos, aunque consiguiesen destruir un nodo, toda la red prevalecería.
Ahora todo pasa por la playa. Y gracias a ella nos mantendremos unidos. Pero aún no podemos descansar. Todavía tienes trabajo, Sam. La nación necesita nuevo líder. Y solo hay una mujer capaz de suceder a Bridget Strand. Una mujer cuyo destino era heredar este legado. Amelie. Está ahí fuera y necesita tu ayuda. Tráela a casa a Sam. Y estate atento a Higgs. Podría estar a punto de llegar a ella ahora mismo. Ahora que Edge Knot City está vinculada, debería estar preparándose para ir a tu sala privada. Así que regístrate y ponte cómodo. Te agradecemos. Oso ondo, lokuluska, dutxak oskorra, monster txarra, eta ondoren, berriz gerra irtengo gara. Berriz movida ongoa. Baina ezin dugu asko segiz, zerbait bukatzera doa lagunok. 3 ordu bat zeze, De dio. Uf. Ondartzara goaz lagunok. Has venido. Lo sabía. Sam, soy yo. Amelie. Asko dintzu gorko zuzenekoan, txalo! Eskerrik asko. Eskerrik asko, da zuhorrontzea, Jator. Ala, venga. Ala, venga. Necesito decirte algo. Yo soy la entidad de extinción. Ondo lo inaldezu, Sam. Densidad quiral en rápido aumento. Contacto inminente. Se aconseja preparación para combate. Repito, contacto con ente no identificado inminente. Fenez dutxako, igual. Monster bat bentzatean berko dugu. Hostia. Berdin zait, zenbateko emergentzia da, baina tragoska bat eman gabe, ni ez noa inoa, Ezin siestare lasai botate, dio. A ber, asuntoa ikuste duen bezala, Amelie gaiztoa dala, ez? Horre, hasieratik ikusteko azan, zera, lehendakari izan izan EAJ-akin, ez dakize. Hemen zerritzen. Internet esatik gue, korrupzion... Kripto de hecho jan, bueno, saltatengo dugu, baina... Venga, guazen. Baina partida gordere zingo etein. Movida zarronekin. Bueno. Ikustez jokun azken txampa izango ala, akzion total, ez? Blot. Mira el locaso. No finjas más. Ahí ama. Se largui, se va a liar, Cristo no liatze joa, hemen. Buah. Parradísima. Ni bazpare ondo prebateko naiz, alik eta arma eta gauza gehienakin. Poltsak, ez da gize... Zetaren kargoz, no quiero encargos. Fabricar equipo, hori bai, Lanzakoetez, kuadruple, olako bat, ez da ego esketorriko. Eskilerak eta historik igual ez, pues ez.
Anklajek ez dut erabileran. Botak eta beharretena poltsak. Armak eta odol poltsak. A tope. Odol poltsak nundare, Ez dut ikusten. Bazan, kohetez kuadruple igual bi, ez? Baina, 38 kiloa, gitxo, ez? Batekin nikoak. Eta granada batzuko igual? Bazpare, ez? Bos bat, Eta poltsak ze, poltsak ez da, a tope. Hemen da, jode. Poltsak, bai. Bazpare, 6 bat. Zazpire, 6. Venga, tope. Guazen. Guazen. Ostia, zenbat traste hartu ditut. Eska pasai nahiz igual? Ez, ondo bat. Venga. Ondo armatuta nahi dut, bakit kriston movida datorrela. Vale. Venga, gorde, partida gorde, noski. Venga. Hau baia, inberreten azenengo gauza ja, gara, Eta hiltzen izenen, bukatzen estremia, gauko baia, no hit run. Irurdo, makiten, erotu algea atasio. Bueno, Higgs, ze kontatzezu? Higgs txo. Buah, Kriston Bosa dator. Hostia. ¿Qué cojones? Es todo lo que necesitaba Sam. Una red Kiral completa cubre todo Estados Unidos, conectando esos valiosos nodos. Tengo todo el mundo en la palma de mi mano. Dios. Amelie. Flipante. Hemos vivido 5 extinciones masivas provocadas por una entidad de extinción. Y ahora llega la número 6. No me refiero a la muerte de unas cuantas especies, no. Dale, Gudari. Es la madre de todas las extinciones. La antimateria de los EV exterminando la vida como la conocemos. Movidón. No habría sido posible sin un explorador como tú, deseando volver a unirnos. No hit run, Ingwer. ¿Qué dices? Venga. Ha llegado tu fin. Hostia. Amelie. Sam. De Dios. La gran obra está casi acabada. Todos los nodos están unidos. Pronto los uniré y todas las playas de la humanidad formarán una sola costa. Y después llegará una extinción como ninguna otra. Jesús. Más masiva que las anteriores. La última. Este es mi propósito. ¿Qué narices te ha hecho? El Stranding definitivo. Mi razón de ser. El primero no fue más que un preludio. Seguro que ya te lo imaginas. ¿Tú? ¿Gente como nosotros?
Ella es la fuente de todo. ¿Sabes esas pesadillas que nos acechan? Las visiones de un futuro inevitable. ¿Te suena familiar? ¡Feliz día del Armagedón, Sam! ¡Que te den! Sam. No lo entiendes. Puedes acelerarlo o ralentizarlo, pero no puedes detener lo que hemos comenzado. Aunque me venzas, no puedes salvarla. Porque todo esto no tiene solución. Ven a por mí. Venga! Oi hartzunen kete denez. Joza paeta! Esaten dugu. Joza paeta. Higgs. Venga. Buah, behituzten matadore zarra nahi zen. No, ¿qué va? ¡Ah! El juicio final. Hacen justicia. Batorrela. Behin nintzali gonaiz ja abandonatzen gota asuntoa, baitu, material gehiago hemen. Erabilgarria benetan. Dale, shooter intzaile, shooter pakete naiz. No, nahiko ez du zaila ematen, Pizkat zea, Emateu. Pizkat shooter. Shooter. Pizkat zea. Pizkat returnal emateu. Returnal jokua, izan zuen. Hote estetikoki boss honek horren antza. Gareko nena, klar. Hostia, ez du errez ematen... Neko barra luzea auke, Artaburu honek, hostia. Eman diote erra, Berriz egitzen lanak izan ditu. Ez da la detonatzen ja, zer? Bueno, ze armakin nahi gehiago, ze hostia dago. Venga, lanzacohetes cuádruple, hori. Maneurra. Eroi behar du, eman diotenakin. Da igual imposible da, Azken finean akatengo gaitu, Hostia, leku zaldo da. Zorbaldan dago bain. Zameliri botatzale maiozte, Bueno, hace erakustaldi ja. Bai, Nazoia duketela erakustaldi nahi, pake pixkat, Marmoka gotatzen da. Gameiak koltxatxo bat de sangre. Pake pixkat, marmokas. Egurren, Sam. Pasara ematen, pixatxoare. Bolsa de sangre vacía, bueno. Bolsa de sangre equipada, transfusión. Venga, ¡Arriba!
Ah, armak bukatu. Segi, Sam. Sam. Marca el Leo. Bai nahi zintzota jator. Eman, nahi nahi, Recordarse. Rito bien, para. Egurra, lau, no? Kerar, ba. Krito dio jandaret gogoa sartu zait, goze pixka sartu zait. Krito dio, favorez. Ba, ez dauket. Un kantiplo arazkat. Barpare, Lo hemos acabado. Venga. ¡Ah! ¡Hosti! ¡Zer da hau! ¡Ze hostia zan hoi! ¡Ah! Zeak! Zarta buruik! Vale, Pake pixkat, hostia! Bukau entzaitela, oze! Munizio den hau? Hostia, no jodas! Hori. Horrondo ega. No puedes salvarla. Ahí va iretzako. Gozo. Paritxoa. Beste bat. Venga. Kontuz, Kontuz, gauzatxo hauekin. Hortxe are, Zoi asko falta, Mugitu gehion ibila. Mugitu gehion bila. Bai. Daneti dago hemen. Fusilak. Otro. Ahí va, beste paritxo bat. Kendo hori. Hostia. Ai, kontuz. Kontuz. Oh. Hostia. Eraso bortitza jauzen nahi naiz. Kontuz. Hostia, zertan hori. Ez que bertan dauket. Alde. Karri fusilak eta historiek. Kontuz. Hortxe garela. Zego asko falta. Ez urduritu azken tokea falta zaioela. Bezala. A ver. Baldauko armaiko zoze. Utezko arruple. Ahora toca tirar la toalla. Epa. Ze, irabazle! Akatu aldeu. Beste fase bat igual, El matador. Latza. Heriotza eman diot. ¡Tirazle! Ascua restablecida.
Beste nahi nahi. Eman dio egurra. Eman dio egur latza. Eta jokoa bukatu da lagunok. Hau zen. Tasio Boss Killer. Lul. Bai, Ilargi. Egin deula. Eliminación. ¡Amelie! ¡Amelie! Uf. Está bien. La extinción se ha interrumpido por ahora. ¡Suéltala! Y todo por un repatriado. ¡Qué pena! Lu ese, Bueno, seguiremos con esto cuando hayas muerto. Nos vemos en la playa para el gran final. La manito relaja, Tasio. La manito relaja, Tasio. Ala. Akatu ingaitula, tipo. Baten lotxe gabe. Hostia. Kaixo Arkakuso, kaixo berriz. Hemen egia, gaur streaming luze bezain zoroa. Oin zer repatriatu ezin da? Ah. Venga, la malito relaja. Tasion izen berria. Boss Killer edota la manito relaja. Manito de guagua. Igual dakizu. Lagunok. Bukatutzat emango gorkoa. Hemen dauzkeu kamioi eder askok. Egin deu, hainbat misio jator. No, Higgs se la ha llevado a la playa. No podemos perderlos. Bueno, pues... alguna forma de alcanzarlos. Bai, ondo modun bat, baina... Sabes lo que hay en juego. Bai, baina gaurrea bukaudet. Usará a Amelie para desatar su Armagedón. Y todo lo que hemos hecho no valdrá para nada. Vale. Ulertu dut, baina eman joa. Neiko hain deu, gorde partida. Eta Tasio badoa. Tasio zuzeneko amaitu da. 3 ordu eta laurden, gaur ikaragarria, flipantea izan da. Eta bueno, lul, barreak, Ilargiren eskutik, Ilargi, horrentzea, tope. Haupazu, bibazu. Eta lagunok, ikusentzule guztioi, besarkada bana. Ondo pasa izana espero deu, nik arke pasau dut, baina 3 ordu eta laurden gaurkoz, nikoa da, que sí, pero que adiós, que me dejes en paz. Bueno, lagunok, hementxe bukatze du gaurkoa, Bridges, historia aurre joa, eta interesante dago, eta jarraituko dugu, eta egun hauetan gauzatxok igual etorriko ja, Ni gaztontan nahi du bukatu joku hau, baina bueno, presak arezin da hartu joku hau, bakizue. Lagunok, izanuntxa, urren arte, musuak.